Jaun Andreok, pilotazaleok, arratsaldeon dizuela Bilboko Bizkaia pilotalekutik. Hemen izango da aurtengo azken final handia. Urteari bukaera ematen dion txapelketa lauterdikoa izaten da. Hau bukatu eta bere alaxe hasiko da urrengoa, binakako txapelketa. Zaterik handiena 2015ean izango du, baina hasiera datorren ostiralean bertan emango diote eta jada esan dezakegu ostiralean izango dela gainera estreinako jaialdia, estreinako partida. Eta gaur, lauterdiko final handian hemen izango ditugu egungo bi izar nagusiak, Juan Martínez de Irujo eta Aimar Olaizola. Baina jaialdia osorik da gustagarria eta telebistaz ikusteko are gustagarriagoa gertatuko zaizue gaurko honetan. Lehengo igandean esan genizuen ez usteko bat bagenuela prestatua eta injustu ere slow motion izeneko kamera da gaurko ekarri dugun berritasuna. Ohiko kamerak ematen dutena baino askoz ere bereizmen handiagoa eskaintzen du. Ohiko kamera profesional batek segunduko 24 irudi, 24 frame eskaintzen ditu. Honek berriz gaur 500 bat edo eskainiko izkigu, beraz aldea kalitatean ikaragarria da. Eta horrek errepikapenetarako eta oso baliabide interesgarriak eskaintzen ditu. Eta nik uste bestela ere ikuskizun handia izango dena, telebistaz ikusteko are gustagarriago gertalitekeela gaur. Dena den, zeuek ikusi eta epaitu ahal izango duzue hori. Jose Antolos, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier, arratsaldeon pelotazaleo. Bueno, gaur jaialdi ederra zeukagu, horrelako egunetan sarrerak eta ere garesti izaten dituk, eta lehenbiziko partida ere handia eskatzen dik. Eta gaur, bi atzelaririk handien txuenak, enpresa bakoitzeko jotzailerik handienak, eta atzelaririk handien txuenetakoak ere horri izango dituk, Albitxu eta Zabaleta, eta aurrean berriz Arretxek jokatuko dik Jon Anderrekin eta Julen Retegik Jose Javierrekin. Bai, lehenengo partidu politiek eta nik irekin atxeo, beste atzeko horrenak, handinak, nik gutxinez esagonik jotzailenak eta mingeiena itxeuenak ondo da erenen, da benetan atzela jaundi dituk, Albizu eta Zabaleta. Eta benetan partidu politiek eta finala zesanik ez. Bi handiok, alkarren aurka jokatzen denen gainera, beti, baina aukera gehiozek partidu hon bat ikusteko. Ikaragarri delako eta urteko txapelketan erakutsi, handi diela. Eta elkarren arteko 12. finala izango baldimada ere, oraindik ere, Josean, gaur egun eskupilotan dagoen eta munduan eskupilotarako dagoen pilotalekurik handien hau bete egingo ditek. Bai, lehen esan ditena, horre esan nahi dira handi diela. Handi diela eta jende jokatzen bakurtzen, espero di partidu hon bat izatea. Eta gaurko finalen 12. izanagatik frontoi hau bete indie eta gaur giro bikain izango eta arratsalde bikain izango dio. Partidu handi bat eskaintzen dio. Lauterdiko erregetza Aimar Olaizolarena da, 7 txapel ditu irabaziak, bestalde lauterdikoaz landa beste 2 txapelak Juan Martínez de Irujorenak dira gaur egun, binakakoa Parriolarekin irabazi zuen, buruzburukoa berriz Julen Retegiren aurkako finalean berak erdietsi zuen, eta apustuetan ere gauzak oso berdintsu daudela ematen du, gerosiago zehaztuko dizkigu gauza horiek Elena Azpeitiak artekariekin egon da dinean, une honetan artekariekin ez hor sarrerako atearen inguruan dabil. Arratsaldeon dizula, Elena. Arratsaldeon guztioi. Bizkaia pilotalekutik, bai horixe da sarrera guztiak badira egun batzu salduta daudela eta horixe da albisterik onena. Gailurrean 10 bat urte daramatzate bi izar handi hauek, baina hauen arteko finalek ez dute xarmarik galtzen. Orain urte bete Gasteizko hogetan jokatu eta orduan sarrera apur batzuk gelditu ziren saltzeko gaurrez. Gaur Bizkaia pilotalekua bete egingo da 2014 urteko azken finala ikusteko. Jende asko sartzen dagoeneko pilotalekura, tartean aurpegi ezagun asko ere bai, eta horien artean lauterdiko txapelketa honetan parte hartu duen pilotari bat hain justu, Joseba Ezkurdia. Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Tira, ze giroa Bizkaia pilotalekuan? Ez da izugarri, ez da. Trauzi saldue, jaso guztien giroa, eta honekin jokatzea gauza handi izan behar du, ez da, eta partidu bat ikusten duen, giro izugarri edau, eta
aprobetxatzen du. Zu saiatu zara urten, tira, gaur hemen egoten, baina Aimar Olaizola, tira, etxai ikaragarria da. Final guztiak irabazi ditu, aldago Aimar Olaizolari lauterdiko final batean irabazterik, Joseba. Bai, otea joa dau. Plenoa dauke oingoz, baina, bueno, a ber, pues, gaur Juanek hausteko aukera baun, ez da? Baki uzaila daula, Aimar finaletan berea, baina gehiago ematen du, izugarrizko joko egiten du, baina, bueno, a ber, pues, Juane bere joko egiten bali mau gaur, velozidea eman, da asmatzen bali mau, a ber, irazeko aukera du. Zer pronostiko? Bueno, ni Juanen alde, ez da? Baina, bueno, irazekin ja konformatzen naiz, ez da? Eskerrik asko. Bale, zuei. Joseba Ezkurdia. Bizkanaka goikoak gero eta gehiago estutzen dituen mutila, baina oraindik finaletan sartzeko urratsik ematerik izan ez duena. Hor ikusi duzue Juan Martínez de Irujo aldageletako ate inguruan, eta hauek dituzue slow motion kamerak eskainitako zenbait irudi. Lehenbiziko tantoa sakez egin du Iker Arretxek, 8an erabat baztertuta jarri du pilota eta kolpea tiratzerik ere ez du izan. Zabaletak bigarren kintzia jokoan. Jose Javier. Albitxu. Eraman. Beharki Zabaleta, eutsi eta kendu. Eskuinkada ederra berriz ere Jon Anderrek. Erraz Zabaleta. Handiko atzelariak biak ere jotzaile izugarriak. Eta aurrean elkar oso ongi ezagutzen duten bi mutil. Arretxe eta Arretegi, eta orain honetan gora joan zaio, txapara joan zaio pilota hori Albitxuri. Laburrantxean geratu da bera eta txapara aldegin dio pilotak. Fernando Arretxe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, hementsa dugu lauterdian txapeldun izandako pilotari bat, 96an, hain justu Jorge Nagoreri irabazita, espezialista handi bat irabazita. Baldago gaur Aimar Olaizolari txapel hori irabazterik. Hementxu eta bi pilotari handienak, aspaldiko urtetako handienak, eta, bueno, Aimarrek etximementian lautardiko finalik galdu, baina hiru jole orduxu iazi naiz, eta zeurra meindako aniz gerla, eta iazten aldizi berdin-berdina. Non egon daiteke gaurko finalaren gakoa? Bueno, nik beti ertentxit eta partida guztietan eta final guztietan gauza bera presentak, hementxu edo hutsak. Herak nok eta iten digin gutiena huts horrek jaziko isi, biak ertenutan bezala momentu ikararriko junean txu, batek hiru juego maiten dizi fitezia ikaragarria, besteak sartzen dizi pilota ezten harrapatzen altokian, eta ertenutan bezala, gehiena hutsiten dinak edo presentiten dinak, horrek alduko isi. Eta horrek markatuko isi, bizpeiru gauzek markatuko isi afera. Pronostikoa, Fernando? Etxit gusten segurra, etxit erten al. Hemen txio bi pilotari handinak eta etxit ikusten favoritoak. Eskerrik asko eta gozatu gaurko jaialdia zuen. Venga ba, zeri. Fernando Arretxe. Gaur telebistan lehen da biziko aldiz, Xuka. Nik bintzat ez dut orain arte sumatu izan. Gaur bai, gaur Xuka mintzatu zaio Elena Azpeitieri, konfiantzaren seinale. Erki jeitsitakoa bien tartera, eta Albitxuk ezker hormatik ez zinatera, 2-1. Eraman, Jon Anderrek, Arretegi gaukera ona, baina txapara joan zaio.
Bina aukera zoragarria izan du, garbi-garbia, baina txapara. Gorrien pilota berriz kantxara. Apustuke pare-paren, urdin kantatzen aditu, ertekari momentu eta. Ezker zehar bikaina Arretxek, eraman Retegi. Eman dio, Arretxek saietxetik, zortzi terdira. Jaso Zabaletak, Iker, horreztu gozatu. Horretik oso ongi mugituta gero, baina. Traketxan zen. Zabaleta, erraz. Albitxu, erraz harta da. Bederatzitik erraz Zabaleta. Hori duka hala, Bai, bik oso urruti bitzei eta eskubiz bakarrik ez. Une ezkarrakin, albixuke konfiantzei keragarrekin da ezkarrakin asko joek eta Jose Gabriel Zabaletan, bai. Eskubik initzei mine, baina ezkarra bikain ez duzka bike. Elkarra utxi nahirik, bi atzelariak. Baztertu egin zaio, gaur pilota dezente. Ari dira elkarri. Ezker horman sartzen, orain honetan Zabaletari baztertu zaio, ezin izan du atera. 3 eta 2 eta lehen esan dizuet, baina gogoratu, Jaun Andreok, gaur bukatuko dela lauterdiko txapelketa nagusia, gaur izango dela. Irujo eta Aimarren arteko final handia, eta datorren ostiralean hasiko dela, eta jada esan digute, ziurtatu digute. Donostian izango dela, datorren ostiralean hasiko da binakako txapelketa. Etzi aurkeztuko dute, etzi jakingo dugu, enpresa bakoitzak ze pilotari hautatu dituen, ze kombinazio osatu dituen aukeratutako pilotariekin. Zabaleta, 8tik aze zartada eman dion. 8tik 8ra, goigoitik, eutxi, Albitxuk. Jonander, laburrantxean geratu da horrere. Eraman Ataundarrak. Zatekik keinurik ere ez du egin. Atzera Zabaleta, gatzondiko pilotaka da hori ere, erki atera du. Altura handi etzigo man baino ez, Bai, gatza bai galanta. Eta orain boleaz gozo ematen dio normalea, baina orain honetan oso gaizki jo du. Iruna eta Etor Mendia segartzeko zenbait pilotariren prestatzailea duela uste dut ondoan Elena Azpeitiak. Bai, alaxe da, eta tartean, pilotari horien artean, Aimar Olaizolanena ere, bai, Etor, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Tira, argitu iguzu, nola iritsiko da gaur arratsaldeko finalera Aimar Olaizola? Asko hitz egin da, ikusi dugu, behar bada arazoak izan dituela hainbat partiduetan, eta baina tira, hori askotan ere ikusi izan dugu, eta gero bere maila beti eman izan du finaletan. Ze Aimar Olaizola ikusi behar dugu gaur arratsaldean, Etor? Bueno, bai, ondo diozun bezala, nik uste aurtengo txapelketan zehar ikusi deula Aimar bat, aurreko ekitaldi batzutan ikusi ez deun utxune batzuk inez. Baina nik uste beste inok baino nabarmenago hori berak ikusi dula, bere buru ez du bestetan bezala ikusi, eta azken aste hauetan lan handia egin du utxune horiek nolabait zuzentzeko ez, eta nik uste gaur finalean izan da, ikusiko deula urtero ikusten deun final handietako Aimar handia. Beraz, Aimar ondo dago. Bai, nolabait esateko, berak nahiko lukena baino pixkat okerxio egongoa, baino aurkariak nahiko lukena baino hobeto xio ere, bai. 180 emango balu txapela bere alda, Etor?
goi mailan 180 esatea askotan aipatzen da, baina nik uste oso gutxi esatea dela. Goi mailako kirolari bat 180an lesio baten ondoren eta hola bakarrik egoten da. Urte guztian zehar oso altuan egon beharra dukate. Egia da, Aimar aurten aurreko urteetan baino bajuxiago daola, baino 120ko porzentai hori gehitxo esatea da. Nik uste maila ona emango dula eta nola txapela lehiatzeko moduan izango dela. Bihotzak etor badakit zer esaten dizun. Buruak zer esaten dizu, zer gertatuko da gaurko finalean. Ni alde hortatik astean zehar gehiotan geldetu date eta oso optimista naiz eta ez bihotz aldetik bakarrik. Buruz hotz-hotzean aztertuta ere, aurreko urtetan ere, finalerako bidean nik uste Irujo oso indartsu ikusi izan deula, fizikoki indarra handiarekin, partiduak oso ondo bukatuz, pelotari abiadura handia emanez, Aimarrek ez du olako nolabait esateko ibilbide nabarbena egin izan finalea iristeko, baina gero ikusi izan du deu finala iritsi danean, bien arteko maila oso parekoa dela, baina finala jokatzen Aimarrek hobeto asmatu izan dula eta nik gaurko egunerako ere esperantza hori daukat. Eskerrik asko Etor. Eskerrik asko zuei. Horixe da Etor Mendia, Aimar eta asegartzeko beste zenbait pilotariren prestatzailearen itxaropena. Lau eta 3, asegartzeko bikote aurretik lehenbiziko partidan, bolea zerantzun dio Arrategik azken sakeari, Albitzurentzat aukerakoa, 3 terdian ez da behar bezala jarri alere 9 terdiraino jo du. Ezkerra irea, ongi moztua, Jaso Jonanderrek, Jose Javier. Jose Javierrek jo behar zuela zirudien. Kilu inez utzi behar dula pelotoi pentsatu aziziu denoi eta atzeneko ordu sartu eta tanto aparta izan dek. Doktorea benetan. Zabaletari guzteko asmotan zela pentsarazi digu denoi, tartean aurkariak ere edarki engainatu ditu. Eta hor azkenean sartu eginda eta zepoan ezin hobeto harrapatu ditu aurkariak. Goi mailako tantoa, Julenena, benetan goi mailakoa. Atera du Eratsundarrak luze-luze. Hor ez da sartu. Ze zartada eman dion Jose Javierrek, Amarretik, Jaso Jonanderrek, Julen. Hor ere ez da sartu Eratsundarra. Ongi Jonander. Zabaleta. Jonander, ez du erabat gozatu hori. Jeseus. Ze izan dago, zazpitik ia 9, Zabaletak. Hau ere pilotaka da. Galanta. Oso zaila zen, bai. Moztu Julenek, eraman Ikerrek. Keinu. Atzera Zabaletak, ikaragarriak ematen ari da. Eta gora aldegin dio Jonanderri. Ikaragarriak ematen ari da Zabaleta. Oaingo boleoi pasatutakoa zin eta zuen erreza. Baina bolea ikusgarri edik Albizu, baina gehitxo galtzen dik. Horre libregi jotzen dik, bikaini dik, eta takatako onbi ematezio, baina beti matea gutek, beste tantoa bukatzea, zabalea, xapagainea, eta horren bolea ona izateko asko galtzen dik. Gantxo ederra Julene gozona. Ederra izan da. Bi egindako ditu aurrelari Eratsundarrak, biak Airez, biak ederrak. Hemen txeduzu Ikerren alegina.
Zabaleta. Ez da behar bezala jarri. Gaizki jarri da ezkerrez jotzeko bazuen eta ezinean geratu da. Saskira doaz gorriak, iragarkiak. Bilboko Bizkaia pilotalekuan lehenbiziko partida jokoan, sakeak 5, terreferak 6, badoa Iker Arretxe. Ezkerka dau indartsua bai, baina kanpora joan zaio Ataundarrari 7 eta 5. Eta ja da lau galdutako, 2 boleaz izan dira, ez 3 urruti biak ere, baina ja oinak. Bat asko behartuta, bestea ondo, bestea jarritazola. Egindako bat du, galdutakoak 4. Txokoan ezin hobeto, doktore, Ari du, gauza politak egiten, Oso politik, oso onak. Ezkerra irez egin ditu orain arte egindako 3 eta zein baino zein ederragoak izan dira. Jose Mario Lasagasti, arratsaldeon. Hola, berdin. Ez duzu galduna izan, gaurko ikuskizuna. Ez, galtzek izu, Messi honek oloko partidu bat ikustea Messi dutortzia. 10 urte daramatzate bi hauek goi-goian eta tira. Ez du ikusmin izpirik galtzen bi hauen artekoak. Ez, oik beti betetzen dute frontoia eta, beno, lan hori ditue, oan arte horri bili arregul xamar, baina gaztioik ez dide, bastante seitu dide, baina beti hor maila txiki bat badago goro, eta hoi bili guzti ikiarra da. Ze itxura hartzen diozu gaurkoare? Bueno, gaurko ez itxura, gaur zagozuteri hiru gore gustatzen zait, hainbar badak gu buruztik eta oso ondo jogatuko dula, baina bestiare oso soi dago, eta nahiko lana izango ditu garri daztera Aimarrak. Ausartzea altzara pronostiko bat ematera. Bueno, usatu, digan, hiru jun aldenu, garbi izan behar, bale, ba. Eskerrik asko, Jose Mari. Ba, izuri, gero arte. 3 joren alde dago Jose Mari Olasagasti. Pilota zaila atera du Albitxuk, Zabaleta, indarra hundian, leku txarrera, botiboleaz ezin eraman. Eta biak jotzaile handiak, baina gaur Zabaleta ari du gaintzen, Orain arte pasara handi ematen ari zaiok. Orain asko gelditzen dek, baina erakustaldi handi egiten nahi dek, Jose Javier Zabaleta. Azte erantzune, 8-8, Sake buelta izan deko, Bai. Atzera Arretxek. Albitxu, 6-tik. 8 terdiraino. Barruan. Gozatu gabea, baina barruan gildu Jonanderrek, atzera Julenek. Hau ere, guztiz geiztotu zaio. Errez jokatzen nahi da gaina, errez mugitzen pelota. 10 eta 5 eta Iker Arretxe atxeden setera dator iragarkiak. Julen Retegiren ezkertzear bikaina, Eutsi Jonanderrek, Zabaleta.
aprobetxatzeko keinua hori. Arretxe atzeraka etorri eta erki ireki du berak ere. Eskuin bolea, jarrita daude biak. Erki Zabaleta, gozo, bederatzi eta laurden eraino. Erki Albitxu ere. Berriz ere baztertu egin zaio Ataundarrari pilota asko. Sartu zaio, ezker Orman. Atzera Julenek. Erki Jonander. Bila doa Iker, ez du gozatu. Atzera Zabaletak. Retegi, keinu. Jonanderrek ongi eskatu eta bikain atzeratu du. Arretxe txokoan luze, eraman Retegi. Boleak da indartsua. Eutsi Zabaletak. Eman dio galanta, jaso Julenek ongi. Keinu Albitxu. Atzera baina balekoa izan da, eraman Zabaletak. Iker atzera jona izan du, ez du gozatu, Sotamanoz. Ongi Zabaleta. Ezkerra, goi izango zola egin. Neuk ere ala uste izan dira, baina ez. Txokoan dejada Polit, Arretegi, baztertu egin zaio Arretxeri, ez zinatera. 11-5, lehendabiziko zatian parean izan dira, Banna, Bina, Iruna eta Launa joan dira, baina une honetan alde handia emaitzari dagokionez eta baita jokoan ere. Iñaki Gorostiza, Bizkaiak eman duen buruz buru azken txapelduna. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, Bizkaia pilotalekuak erantzun du, lepo beteko da minutu gutxi barru Martinez de Irujo eta Imarren arteko ikusteko. Hori espero izen da eta nipentzuak beteko dela topita inokor. Bueno, giro paregabea eta ia finala ere maila berekoa den. Ze itxura hartzen diozu, 3 final jokatu dituzte lautardian bi izar handi hauek, 3 garaipen Aimar Olaizolarentzat. Ze gertatuko da laugarrenean? Ez dakit, partidu oso nivel dau. Baina ni Irujon alde guztiatea apuru bat getxua Aimarren peño. Normalean pronostikoetan asmatzen duzu? Ez, gehienetan ez dut azartetan, gaur ez da izapasako da, baina ni neuk oin momentoz Irujo guztiate. Eskerrik asko eta gozatu jaialdia, ez mila esker, Iñaki. Iñaki Gorostizari, Irujok irabazteko aukera gehiago duela iruditzen zaio, hobeto ikusten du nonbait. Aurtengo finalerako Jose Javier Zabaletak aukera ederra izan du, baina orain honetan huts handia. 2 egin eta 3 galdu. Albitxuk 1 egin eta 5 galdu. Joseba Matxainen mezua. Arratsaldeon, agur bero bat Aramako elkartetik. Irribarria Laizterdek oien arten. Gero, Irribarria gero eta maila hobea erakusten ari da afizionatu mailan eta dagoeneko Diario Asko kantolatzen duen txapelketa sonatuaren finalean da gainera. Atzo bertan lortu zuten sailkapena. Atzera Zabaletak, Eutsi Albitxu, gongi. Txokoan jokaldia, eraman, bolea luzea, Eutsi, Jose Javierrek. Gozatu gabea, Arretxek. Albitxuri utzi honek ongi eskatu eta bikain gozatu. Atzetik aurre junda, ze otore, Erra zuen, baina ez da behar bezala jarri, Jonander bera ere ez. Aukera izatetik, defentsa lanetara pasatu behar izan dute. Bolea Zabalera Julenek,
Ez du gozatu, Sotamanoa orain ona, ezker bolea Zezin. Hau ere, baztertu egin zaio pilota asko, ari zaio ezker horman sartzen, Bai, gaur asko aditu, hor ezkerpaete bilatzen eta Julene Sotamano honekin arki gurutzatuk, Gozatu eta gurutzatu hor. Eta oso itxura ona ematen ari du, geratzen darra. Asko gustatzen aizatak. Jesus Gartziariño, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, eta ze itxura hartzen dioztu gaurko final handiari? Zer deitzaten uste donik, honek jokatzen da benien, pare samar ibiltzen dira eta horbiliko da gaur uste dut. 7-7 final irabazi ditu Lautartian Aimarrek. Nola iruditzen zaizu gaur 3 jok irabazi beharko liokeela? Nire ustez horrek ez da asko esan gure zen. Lehenko pasatuta da, gaur dago bile, antzerako eta irabaziko da, pixkat, suerte pixka gehitxo dukenak edo joko gehiago eta hartzen da bena gaur. Pronostikoa, Jesus? Nien ez pronostiko zale, nire unike partido un bat ikuste gara eta retorri gara eta hogei bat altit da benen galtzen da benak ez batako asko jokatu dute bestiek ez. Hori behilik, asko dakit eta. Hala izan da dira, eskerrik asko, Jesus. Jesus Gartziariño. Pilotari historikoa izan dakoa. Eta galtzaileak ere 20 tanto egitea eskatzen du. Gauzak partida orekatua nahi du, nonbait. Atxondoarrak eta Julenek ezker zehar zoragarria orain begira. Eta kamera honekin bestela ikusten ez diren gauzak ikusten ditu. Nola ikustean, pelota nola eskun zehatzean. Pilota nola doan eta gero eskua nola bestela palaz joko balute bezala, eskua zurezko aliz bezala edo irudipen hori eman zezakek, baina hor ikusten du nola eskua nola mugitzen duen, atzak nola atzerarazten dituen. Benetan irudi zoragarriak eskaintzen ditu kamera horrek. 7 eta 13, aspaldiko partez tantoa gorri, iragarkietaragoaz. Beste pilota bat sartu zaio ezker horman Jon Ander Albizuri. Gaur pilota txar asko iristen ari zaio Ataundarrari. Hori normalean aurkariak menpean hartuta daukan pilotariari gertatzen zaio. Eta gaur Zabaletak menpean hartuta dauka. Retegik eta Zabaletak daukate menpean hartuta. 14 eta 7. Bikain erantzun dio sake horri Ataundarrak. Jose Javier. Beste bat. Irten zaio eta eraman du. Retegi. Eskatu eta eman bikainea Ataundarraren zartada. Eta nola erantzun Zabaletak gora, etzen ba erraza. Ikeragarri, Ataundar ezea galbizuke, atzeti eskatu, gerri esartu eta nun jarri un pelota. Erra izan da benetan. Zoragarria. Sakea luze Ikerrek. Retegik erantzun dio bolea, Iker motz-motzean zoragarri egindako errematea. Gauza hon asko ikusten ari gara. 9 eta 14. Udei Mururen mezua, Ingalaterratik etxerako bidean noala, 24 orduko bidaia burutzen eta ez dago plan oberik zuekin gozatzea baino. Aupa Irujo. Gozatu ba Muru.
Hau ere bikaina. Oso bederatzi terdira, Eutsi Zabaletak. Hori ere ezker Orman sartu zaio. Eskuinka da ederra, ataundarraena Eutsi Zabaleta, Garretxe, ezkerra ire luzea. Moztu Julenek, Txost, eramatearekin konformatu behar izan du Luzaidarrak. Zabaletak atzera, asko arrotu gabe. Gainean, Txokor Arretegik, Altxarretxek. Jose Javier, ez du gozatu, baina leku txarrera doakio, botibolea zezin. Gozatu gabeko pilotaka da, baina ziztu izugarrian. Lekuz kanpo erramatu gainea horre erdibiden zaizeoan. Boleaz jarrita, normalen gozatu eta urrutik jartzeko azin, da hor boleaz jotzeko jarrita prest zeoan albizu, eta gero korrik egin behar izan dik eta poti boleaz golpea tira. Ainoaren txioa, berehala kriston partidua. Barça, Madrid, ez, Euskal Pilota, Olaizola Irujo, Aupa Juan, besarkada bat Iruñera. Atera Durretegik, sotamanoz erantzun dio Arretxek. Jeitsi, aurreratu eginda Iker, bolea, Boz Durretegik, atzera Ikerrek. Jonander. Gainean. Erki atzeratu du Arretxek. Gaiztotu egin zaio baina altxa. Dago indarra zango horietan. Eskuinka da ikaragarri albitzu gerreboteko zuloraino. Jose Javierrek eraman bai, baina ezker Orman gora aldegin dio. 10-15 aurrera Elena. Juan Mari Juaristi, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Zer erabaki dute bi finalistek hor aldageletan? Pilotei gantza edo zeua kendu egin behar zaiela? Bai, azkenin bik adostu dira eta kentzeko esan debe. Da, bueno, kendu dixot eta, bueno, kendu ez etxauen da, eta hoxe, egin du paripe hori de punto. Irutxezat, gauzek egola estila egin. Aurretik denbori egon dala gauze hauek erabakitzeko eta ez momentoko ez dakit izan. Ni irutxezat, nik pelotak kajantzatzen joan momentutiken eta presintatzean momentutiken soposatzea ja pelotan jolatzeko ondo daurela. Así que hortiken kendu eta ezkendu. Zazoaten igual, bale, narruek zeu hartu etxezun, eta orduan, bueno, baina galko narru hau honez du zeuik zeaiten. Da, zeu ematezago pixkat peluzila hori kentzeatiken. Bestek ezerrez. Así que ez da gitzergatiken einbeste kontute, einbeste tonteri. Nere opinixu esaten deniz, nere opinixu. Nik uste hauetanak ebitan behar dila. Protagonistek, hau ez da, protagonismo hau egite ez dionak. Ez da korez. Bagar barri da, jargu zeu gora eta zeu bera. Nik uste. Da, berriz esango, nere opinixu. Kajan saltzean momentutik, soposatzea, ja pelota jolazteko daurela. Puntu kolorau. Hala ere, biak konforme gelditu dira, edo? Bai. Geldu dira, baina nik uste hau dana ebitan behar dila. Niretzako. Nahiko polemika gotea bestelareta. Bueno, tira, hori utzita. Beste kontu bat, Larru Marroiko pilota horren inguruan, Juan Mari, halako aldaketa aldago, hain ezberdina alda, hain batzuren aldeko da, edo konta iguzu? Ez. Narru klasea ulen egon da, eta oino badao, oia pergamino tipo, ez da narru natula, baina pelota klasea hau azpartiki dago. Eta pelota hau ibiltzea, azkarro iziteatik gen. Pelota izan nahi debe, azkarra ibiltzia. Ez da golpiatik gen, ez golpiatik gen, baina azkarra ibilia izela. Eta horreati da matil klase hau. Narru horreati izatizut, narru klase honek ez dula zeu hartzen.
ez du txupatzen da. Ez da natula, da pergamino tipoku da. Xakea eramateko zailago alda? Bueno, hori gauzanetan bezala da. Oitu ezkeo honekin, oitu jezea, ez? Oin, hasieran momentu batetik, zu sekul ez tezu honekin jolastu. Eta hau ipintzen maizu normala, baina ja gaurko pelotaxek sake hau, lehen nik hori izaten. Nire osabak amaike saketa zartzen zituen. Zergatik inzan. Pelotiatik osakau jezulako, ozer. Ez da gehi, beti zingoi amaike sake, bi sake, lau sake, sortzi sake, hori beti zingoa. Narru klase batekin, obestikin. Hoi narru hau ibiltzea, baina narru hau, olaxe da olako, matil klase hau da olako, eta igual amendik amarrutea beste narru klaseat ezatuko. Hortik gena ora ez da egin izan. Bueno, Juan Mari, denon asmoa eta naia eta ametsa final handi bat ikusi. Hori da. Nik beti izatetena, nahi nuke pelota txarra izan da partio hona ikusi bat nuke. Nik hori nahi du. Hala izan da dila, eskerrik asko, Juan Mari. Bai, gorungo arte. Garai bateko partiden datuetan begira hasi ezkero, hori nabarmentzen da, sakez egindako tanto asko izaten zirela. Osaba aipatu du, Atano 3. azari zen, 22 urtez txapeldun izan zen Mariano Juaristiri buruz ari zen, eta haien garaian 8, 10, 12, 14 sake ere noiz nahi izaten ziren. Baina beste daturik biltzen ez zuten ez dakigu, sakatzaileak ziren handiak, errestatzaileak kaskarrak, guk horregatik erabaki genuen, orain dela zenbait denbora, bereiztea sakez egindako tantoak eta errestoan huts egindakoak. Pentsatuta beste datu garrantzitsu bat eransten diogula, eta etorkizunean partidarik ikusi gabe datuei begiratuta bakarrik ondorioren bat atera nahi duenak laguntza handiago izango duela. Eta gaur polemikarik ez da izan, gaur jokatuko duten bi pilotariak ere biak direlako larruari bilgorra kenduzale. Baina azken egunera arte hori Atano 13 egin behar zuen, edo pilotariek egin behar zuten, edo hori erabaki gabe ustea, eta neuri ere ez zait oso logikoa iruditzen. Eta behingoz finkatu behar dituzkete gauza hauek. Eta hurbiltzen ari dira gorriak, lehen alderik handiena zenbatekoa izan da, 7 tanturen abintzat bai. 14 eta 7 joan dira. Eta orain 5 eta bateko partziala, gorriek. Julenek berak galdutakoa izan da. Aurreko are bai, horrez ezkerpa eta bat, nahi gabe, kanpo juntzaiona. Pelotak zea pixka bat galdu indie, txispa pixka bat. Eta zabaletan lehenko nagusitasunekin ez tega dintzen nahi, eta maten dik, buelta torri lehikela. Jonander. Gaiztotu egin zaio. Zeharo baztertu zaio. Eta eramaterik ez. 13 eta 15. Cuco Ziganda, Arratsaldeon. Arratsaldeon. 2 derbis en un mismo día. Sí, esperemos que nos dé tiempo, ¿no? A verlo todo, a disfrutar, porque son dos grandes partidos, espectáculos de alto nivel que tenemos para ver y nada, pues a disfrutar ahora primero con estos y luego con el otro. No te voy a preguntar qué prefieres que ocurra en Anoeta, pero sí, ¿cómo ves este otro derbi entre Juan Martín Irujo y Manolo Laizábal? Pues la verdad que a priori muy igualado, muy bonito, los dos mejores, números 1, espectáculo, y eso es lo que esperamos. Sinceramente es que los dos son muy buenos, además con su estilo, yo los veo diferentes y siempre que podemos me acerco a verlos y la verdad que espero disfrutar muchísimo con los dos. ¿Te atreves con un pronóstico? No, yo suelo decir que yo creo que es más cuestión de forofismo que otra cosa, ¿no? Porque yo creo que son muy igualados y a ver quién es el que arranca mejor, el que consigue la primera atacada, porque yo creo que es el que le puede dar un poco de tranquilidad y el que se puede llevar el partido. Eskerrik asko. Venga, Zorati, bai. Cuco Ziganda, futbol entrenatzailea eta futbolari bikaina izan dakoa. Julen Retegi geutxi, Jonander.
Ezkerroma gehiagitxorekin Arretxek. Eta orain txaundia egin du Ataundarrak. 16 eta 13. 3 egindako ditu, galdutakoak 8 erdiak behartuta galdutakoak, baina orotara 8. Pilota aldatzera doa Zurdinak, azken utxartea iragarkientzat. Retegiren sakea. 16 eta 13 aurretik dira. Aspeko pilotariak 17garrena. Hori izan da. Ezkerpa eten ondo atea zaio. Aspaldin partiu ondo jokatzen dena partiu asko irabazten nahi, Albizu baino gaur ez da gaine ona izaten nahi. Julenen sakea gurutzatua, Aze erantzuna eman dion. Hori da gozo jotzea, bai Zabaletak ere, eseus. Bai Albitzuk ere. Hau da eman beharra, hau. Arretegi atzeraka etorri da. Arretxe. Ezkarrairea luze-luze. Jonander. Ezker sotamanoa eratxundarrak. Eskuin sotamano zeraman bakarrik. Jonanderrek, Zabaleta. Eta Dotore. Horre zer egiterik ez du izan Ikerrek. Zabalean luze. Oso bizi moztutako pilota. Benetan ederra. 18 eta 13. Eta Xabier oso protagonista berezia dugu oraingo honetan. Saturnina Michelena, arratsaldeon. Berdin. Pilota zalea amorratu da, orduak eta orduak telebista horrean ematen dituena pilota jarraitzen. Lehen da biziko aldiz, 85 urterekin zuzenean pilotaleku batean partidu bat ikusten. Hala da. Bai. Bueno, tira eta ze sensazio pilotalekuan lehenengoz. Oso polita, bai. Ze iruditu zaizu Bizkaia pilotalekua? Oso polita. Ederra, polita, bai, muy bien. Bai. Bueno, eta final handi bat ikustera? Bai, Aimar ikustera. Aimar zalea zara? Bai. Tira, eta... Berri irabazten du. Bueno, irabazizala oberenak eta jazta. Partida handi bat ikus dezagula? Bai, horixen. Hala irute zaizu ikusiko dugula? Nik uste baiet, bileko oso onati, pues jazta. Tira, Nafarra izate zerrenderin urte asko daramana. Más de 50. Ederki, ongi etorri pilotalekura eta ikuskizun paregabe bat ikus dezazula. Eskerrik asko. Zueri, bai. Lehen biziko aldiz, pilotalekuan bertatik bertara ikusteko moduan, bada, gozatzeko moduko finala. Fortunatzen zaigun denoi. 19 eta 13 eta beste gizon baten aipamena ere egin nahi dut 85 urte zituen emakume horrek, ezta? Bat gehiago bete berria du Jose Mari Larrañaga Txortena apaizak. 86 urte bete berri ditu. Garai batean pilotari izana eta pilotazale porrokatua da eta guk eskainitako pilota partida guztiak jarraitzen dituela badakigu, orain Donostian bizi da. Seminarioko zaharretxean eta hemendik Bilbotik besarkada estu bat bidaldi nahi diogu Txortena apaizari. Txokoan pausatu Durretegik eta tanto. 20 eta 13, pixka bat urbildu ditu, pixka bat ez, asko urbildu ditu Josean eta gainera gauzak aldatu ziela matezien, baina Albizu beak pelota pareat galdu izkik pareatu hiru bat eta beha lagundu zile pixka bat eta zulo handi iriki eta ematen di partidu urdin izango ala.
Hortxe tarte hortantxe, ebilituk hor pixka bat galtzaile eta ezin aginduz, baina gaien zen partidu guztin zehar gehiago izan ditut. Zabaleta atzeko kuadrotan nagusitu indek, gehiago jodik, lan hobea indik, eta aurreko kuadrotan Retegi arretxe baino beto ondek. Oraindik ez, amaitu. Boleaz, Albitxu. Retegi, ez du behar beste ireki. Zabaleta. Sotamano Albitxu ongi. Ezkerka da ederra Zabaletak. Eta erremonteko pilota bezala joan da hori. Ezker hormari helduz. Ez zuen hortik irten nahi. 21 eta 13. Asko, arribatu ziren gaur, ezker patean pelota asko sartu ziren. Ikaragarri. Jose Gabriel Zabaletak arrotzez dunen eman iteziok eta horren pelota ezker patean sartu txek, ibili itxendek. Eta Julen Retegik buruz-burukoan finalean sartzeko balentria lortu zuen. Eta azken partida hauetan oso maila ona erakusten ari da. Eta honek enpresako arduradunak estutu nahi ditu azken unera arte. Hemen nagok, sekula baino hobeto nagok. Eta binakakoan izatea merezi diat. Esaten ari dau enpresako arduradunei. Baina helburu berberarekin ari dira lanean beste batzuk ere, eta etzi argituko izkigute zalantza guztiak. Erki jaitxia. Atzenalde honetan ondo gesteraide pelota gainera bintaktea eta... Ederra Retegiren ezkertzearra. Ikuskarria izan da, nio. Haze bukaera eman dion. Zoragarria, errepikapena ikusi behar dugu merezi du eta Zabaleko arrastoa ozta libratu du, baina haze ezkerka da. Askotan esaten dugu ezker horri ez diola behar besteko etekinik ateratzen begina honi. Begira ezker zehar honi. Benetan ikuskarria izan da. Ozta, baina barruan garbi, errepikapen horrek. Ez du zalantza izpirik ere utzi, zoragarria benetan. Egindakoak 8 Julenek, 4 airez moztuta bat, dejadaz bestea. 22 eta 13 urbildu dira, bana bina iruna eta launa joan da gero ies egin dute urdinek, 11 eta 5, gerosiago 14 eta 7 ere bai, urbildu dira gorriak, 13 eta 15 urbildu dira, baina 15etik 22 zuzenean aldegin diete gero Retegik eta Zabaletak. 22 eta 13 eta estadistikak dida batean errepasatuko ditugu. Ea zer nolako datuak utzi izkigun gaurko lehenbiziko norgehiagokak. Aurrelarienak lehenbizi hoi bezala. Iker Arretxek egindakoak oso gutxi izan ditu bi besterik ez. Sakez bat partidako lehenbizikoa, bestea airez. Galdutakorik ere ez du izan. Retegik berriz, egindakoak 8, aipatu berri ditugun 8 hori esek. Galdutakoak 2 erasoan, bestea garbia. Eta atzelariek. Jon Ander Albitxuk. Egindakoak 3 izan ditu, 3 atzean, galdutakoak berriz, eramateko sake bat, 4 pilota garbi eta behartutako 5. Zabaletak berriz, egindakoak 4. Bat moztuta azken aldera egindakoa. Atzean beste 3, galdutakoak berriz 5 izan ditu, baina 5etik 3 behartuta. Pilotakadak. 440 partidaren iraupena 50 minutu pasatxo, jokoarena 23 minutu eta 5 segundo. Eta dagoeneko hor dira bi finalistak. Neskatiko eta mutiko osatutako arkupe batetik, edo pasillo batetik pasatu dira. Lehenbiziko partidan 22 eta 13 garaipena Retegi eta Zabaletarentzat, eta jada hasi dira berotzen gaurko protagonista nagusiak. Bata Juan Martínez de Irujo gorriz arituko da, buruz-buruko txapelduna delako, eta gainera binakako txapelduna ere bera da, Abel Barriolarekin irabazitako txapela, eta bestea berriz Aimar Olaizola 7 aldiz izan da irabazle Lauterdikoan, inork ez du hainbeste txapel bildu
Jaiolan 8. nahi du gaur. Final handia izango da, eta guk osorik eskaini nahi dizuegu. Aurrez, etenalditxo bat, iragarkientzat, oraintxe arte. Arratsalde on dizuela berriz ere, jaun Andreok. Arratsaldeko 6:04 minutu dira. Zuzenean ari gatzaizkizue Bilboko Bizkaia pilotalekutik eta laster hasiko da aurtengo lauterdiko final handia. Irujo eta Aimar Olaizolaren artekoa. Botileroak ohikoak izango dira, Patxi Eugi izango da Irujorekin, Laute buruzburu eta Binaka azken txapelak irabazi dituen pilotariarekin, eta Asierrek anaiak lagunduko dio lauterdiko txapeldunari Aimarri, eta lehen bailen harrapatu behar dituko botileroak. Elena, aurrera. Kaso Asier, arratsaldeo. Arratsaldeo. Tira, hemen dena da garrantzitsua, ez? Saketik hasita. Bai, nik uste garrantzitsua lehenbiziko sakea tokatzea, eta bueno, ni beti esan izan du buruz-buru irabazteko lehenbizi saketik imar dela mina, eta bueno, ikusiko du ez gaur zein egiten minik gehiena saketik. Zer moduz dago Aimar? Hombre, ez dio momentu honen harrapatu txapelketak denak ikusi du ez, partidu guzitan hasieratik beti galtzen, ez zinen, eta bueno, alere finalen sartu da, eta bueno, garbi da hona da gaur irabazi nahi baldin badu, oain arte baino gehiago jokatu beharko dula Juanen kontra ez. Bere emango duela ziur zaude, Asier. Ziur ez, ikusita bueno, ez dila momentu honen harrapatu ez, baina bueno, azkeneko entrenamentu motza eintzun, baina bueno, bera txispa bizko batekin arkitu zen aurroko partidutan baino gehixio, baina bueno, ikusiko du ez, final bada, tensio handia eta jakin imar da jokatzen ez. Eskerrik asko, Asier. Bale, zoi. Beno, garrantzitsua entrenamentu laburra izan arren ere bere burua txispa gehixia horrekin sumatzea, konfiantzari eta on egingo dio. Buruako eta etxea sensazio honak ikutea oso importantea. Final aurreko entrenamentu baten. Batipa buruntzat, norbeantzat. Zalantzari gabe. Juanek berriz txispa eta jokoa erakutsi du. Ez zion hasiera ona eman final laurdenetako ligaskari, baina gerora txispa eta jokoa erakutsi du. Eta Patxi Eugi ere izketarako prest, Elena. Bai, alaxe da, Patxi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ¿en qué le insiste en estos últimos minutos antes de la gran final Patxi Eugi a Juan Martínez de Irujo? Bueno, pues que esté en la cancha, que se encuentre bien con la pelota, que no se obsesione con jugar deprisa y que bueno, que hay partido para rato y lo importante es hacer buen calentamiento y luego pues encontrarte bien con el encuentro con la pelota, ¿no? Lo más importante, ¿no? Esos primeros compases del partido, ¿no? Ha entrenado muchísimo, ha metido muchas horas con esa pelota de cuero marrón, que finalmente una ha elegido además. Bueno, ha cogido una, ¿no? Pero bueno, ha entrenado con todas, ¿no? Todos entrenan con todas y eso es una cosa que es un nuevo cuero distinto, pero tampoco es que demos gran importancia, ¿no? A él le va bien porque le entra bien la pelota en la mano y ya está, ¿no? Que haya suerte, eskerrik asko Patxi. Vale, zuri. Patxi Eugi. Elektriko beti bezala. Ongi berotzea garrantzitsua da, partidan ongi sartzea benetan funtsezkoa da. Hauxe duzue Juan Martínez de Irujo. 33 urte ditu, 84 kilometro bat eta 86 zentimetro. Debuta Iruñean Labritar egin zuen 2003 urtean. Buruzburu txapeldun izan da 5 aldiz, 2004an, 6an, 9an, 10an eta aurten. Binaka berriz, 2005an, 6an, 9an, 13an eta aurten 14an. Izan da txapeldun, lauterdian bi txapel baditu, 2006an eta 10an irabazitakoak. Aimar Olaizolari lauterdian irabazi izan dio, baina finaletan ez. Finaletan Goizuetarra nagusitu izan da. Ikus dezagun Aimarren datuak eskaini aurretik, lehenbiziko sakea nori egokitzen zaion.
Elkarri bostekoa eman. Txapa airean. Sakea Gorri. Juan Martínez de Irujok emango dio beraz hasiera partidari. Iñaki Lertxundi Goriotik esan digu. Interneten sarean apustuak alde txikiarekin, baina Aimarren alde omen daudela. Euro bakoitzeko 1,70 ordainduko omen da. Aimarrek irabazizkero eta Irujoren alde apustu eginezkero berriz, eta irabazi 1,85 ordainduko litzateke. Ez dakit artekariren bat harrapatzeko modurik ote duzun, Helena? Bai, Xabier, hemen ditute bi ondoan, horietako bat Asier Ipintza. Asier, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, dirua, nola daude apostua? Dirua parparean dago. Dirua parparean egitea da tendentzia Aimarren alde dagoela, desente. Baina, bueno, parparean iten nahi gana, parean iten nahi gana. Lehen sakea Gorri. Lehen sakea Gorri, eta guan, ikusiko, akaso tendentzia hori bestaldea pizkat aldako, porque hemen danoak sakea oso garrantzitsu gala, eta ikusiko, bertza gertatzen. Azte girua, beteka da latza. Girua latza, eta lehenengo partiduare bi atzelariek ikustu espektakula manduela, eta honek egon hartatzen bali madu, nire uste gertaloken gauzik honena gertatzea dola. Alaxe da, ikuskizun ona ikus dezagula, eskerrik asko. Aimar Olaizola, 35 urte, 88 kilometro bat eta 83 zentimetro. Debuta Lekunberriko jaian pilotalekuan egin zuen, 1900 eta 18an Irujo baino 5 urte lehenago, eta dezentez gazteago. Buruz buru txapeldun 4 aldiz izan da, 2005an, 7an, 12an eta iaz, lauterdian txapeldun 7 aldiz, 2002an, 4an, 5an, 8an, 11an, 12an eta iaz, binaka 2 txapelditu, 2008an irabazi zuen lehendabizikoa, 2011an bigarrena. Haze giroa dagoen. Pilotalekua mukuru betea, elkarri bostekoa eman diote Bizarrek eta badoa Juan Martínez de Irujo. Hasi da finala. Sake gaiztoa, eraman Aimarrek. Ez dio ezer askorik egin Juanek. Motz eta erdian. Hor Aimar aurrera joan da. Ordu aukera Goizutarrak txokoan luze nahi zuen Ormabikoa Juanek. Aimar iritsi da, moztu. Eskura etorri zaio Juani, Aimar eutxi. Irujo. Aimarrek epe aukera izan dik, izan dik, bai. Eskua, salduta zeoan eta ez dik asmoatu. Tantoa Irujorentzat, bien aldetik ere tanto traketxa. Bai, kaskarra, bai. Bi aukerak izan dizkie eta bi aukera biek ez dizkia aprobetxatu. Eta atzenen pelota luzean zau, bolea sartuek eta boleaz aukera honazin. Eta Aimarrek ez dik gozatu eta txapapera jutzaio. Bat eta huts Gorri. Eneritxiren mezua Gernika Lumotik, asko Irujo ikusten ditek favorito, baina Goizuetako azeria azkarra du, kaupa Aimar txapeldun. Polek, Ermuko bunker lokaletik, kaupa Irujo eta Atletik, gaurkoan gurea garaipena, goraintziak Tolosari, eman da zaudek. Eta izetako Josek, bat joko hobearekin, bestea txarragoarekin, baina berriz ere pilotako Messi eta Cristiano hor dira, onenak irabaz dezala. Irujo. Sake gurutzatua, eraman Aimarrek. Txoko handeja da, ez oso ona. Olaizola. Erdira. Joanek pixka bat zabaleratu, ongi bildu du Aimarrek. Ordu aukera Goizutarrak. Ederki ireki du, bana! Lehen biziko berdintzea. Aimarrek pilota aldatu nahi du eta anaiaren oniritzia behar du horretarako. Xabi Gabiren mezua, gaur egun borobila diau, Bazkaitako, Iberoko Zezena, eta Afaitako Bilboko Lehoiak, haupa Aimar eta haupa Reala.
Eta Azkoitiko txampaina lokaletik Audek benetako derbize. Aber, final hon bat ikuste deun. Alaxe nahi genikek ba. Eta Beñat Leonek, hau da tentsioa hau, noren alde apustu Josean. Zetan kera ematen diok. Nei asteako eta pentsatzen Aimarrek ez da justuan zen ikusi txapelketan. Baina askotan aurretin dago lanak finaleen aldatu jetuk eta hasiera ona etzi bik eman. Baina hoi zehai joan egiaz behin bainoetan pasatzea oso nerviosoa eta presak aztendik eta bi aurrego tanto traketxa jogatu izki. Atera du. Nahi partiu hasieran pixkea eta Aimar hola dola ikusita urten irukon alde ustaritzaik. Moztu Juanek. Ikusiko jo, ze pasatzean. Bere buruari denbora eman dio Aimarrek, ez du gozatu Juanek, sotamano zola ezker horma gehiagirekin, Juanen bolea. Ireki Aimarrek ederki, eutxi Juanek eta bildu. Gozatu gabea, Juanen bolea ere bai. Olaizolak moztu, luze. Ireki Juanek apur bat, sotamano zabalera, iritsi egingo da Juan, bildu. Aimarrek azze pilota jaso duen, Juanen aukera. Eta ez du barkatu, 2 eta 1, orain honetan ere tanto ona ez dute jokatu. Bukaera bai, bukaera ona izan du, baina ez ditian ondo ikusten, ez bata eta ez bestea. Asier hontan ez, Juan ikusteke txuri indazeok, nervioso, buelta zin iman ez. Hor, zeak, nervion gatik, nervioik dole nekatu azte hau eta txuri inda ikusten dit. Oso zurbil dago Juan bai, oso zurbil. Hemen duzue, azken erremate hori. Eta slow motion kamerak eskainitako errepikapen zinez ikusgarriak. Kamera hause bera da eta kamerari hause bera. Esate baterako munduko motoziklismo txapelketan ibiltzen dena. Eta ez dira Amerikarrak, ez hemengoxeak dira, Euskal Herritarrak, Arabarrak, Laudiokoak. Eta gaur Euskal Telebistak ahalegin bat egin nahi izan du zuei ikuskizun are biribilagoa eskaintzeko eta nik uste eskertzeko ahalegina dela. Nire ikuspuntutik behintzat benetan plus eder bat eskaintzen dio emankizunari. Goza dezagun beraz. Juanen sake azpi-azpitik gurutzatua eraman Aimarrek. Ederki irekitakoa, bikaina. Orain arteko tantorik onena izan da, sake pozoitsua, Aimarrek jaso, eta gero erremate zehatza azkarra ona. 3 eta 1. Oso erremate ona, angulo bilatuz, dotorea. Zabaleko arrastoa bilatuz, bihurrituz pelota. Hoi importante izango, bi intzade, baino 3 jontzat lehen gurten goatzen hau, 12 irabazten, 5 tantu izan zizkin, eraban nagusitzen, etzin bukatzen asmoatu, eta batutan Aimarren defensan gati, eta beste atutan itxuan zen ibilizalako, eta partidua Aimarren irabazizioan. Eta 3 jontza partidu aurrera atean nahi bali oso importantea. Gehiago kostatzen zaio olako, Aimarrei baino gehiago kostatzen zaio gora angulo bilatzea, bukatzea. Eta partidu irabazi nahi bali angulo aprobetxatu beharkuzik, Juanek. Atera du Juanek, hau ere gurutzatua. Barrura egin dio, baina eraman goizutarrak. Gantxoa, hor da Aimar, txapa gainean, bihurri. Jokoan luze orain aurreratu egin da Juan eta errematea txapara joan zaio. 2 eta 3. Hemen txauzue, 3tik txokoan utzi nahi izan du, baina txapar aldegin dio. Eman dion efektuarekin itzulka nola irten zaion pilota eskutik.
2 eta 3. Erritmo ondian jokatzen bai. Oso egoki ez. Baina nik uste etorriko direla, beren onera. Eta ez dakit aipatu dugun Xabier lehendakaria Iñigo Urkullu hemen dagoela, final handia jarraitzen, palkora sartzen ikusi dugu, berekin hitz egiteko aukera ere izan dugu, baina horrelakoetan Horrentxe bertan eskaini dute irudia eta hementxe da bai, irudien erdian palkoan. Iñigo Urkullu lehendakaria. Eta Bilbao aldun nagusia, Bizkaiko aldun nagusia ere ikusi dugu, Aburko zainburua ere hortxe zen, eguntzat ikusi ditugu. Badoa Olaizola. Edarki erantzun dio Juanek, oso ongi. Sotamanoz oso goitik jo behar izan du Aimarre, Juanen aukera, moztu, eraman Olaizolak. Moztu berriz ere Juanek, jas Olaizolak, ongi. Bolea etzaio eskuan behar bezala sartu. Gaizki jotakoa, gainean, Aimar. Irujo ederki gurutzatu. Gaizki jotako pilota izan da Juanena. Eta gero ezarratzio gine, Aimarrek, hauko zulokoa zein, Txapagainen eroide, baina ondo atea zaiok eta hauko zulokoa. Ies egindakoak beti izaten dira arriskutsuak, baina hau ongi xamar irten zaiola iruditu zain neuri ere jartzeko denbora eman diola eta egin diona baino zerbait gehiago egiteko. Gero Juanek izkutatu hildik, Hemen duzu Juanek osatu ez duen pilota, hemen bai ederki ikusten dela, irudi hauetan. Jokin Etxaniz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, tira, ze iruditzen lehen minutu hauek? Bueno, momentuz, bera ondo ikusten dut, naiz da igual boleakin estabilo asmatzen, baina, bueno, botera ematen ari da, eta hori, lautardi importantea da, gero eukidu gero aukera batzu bukatzeko eskerrez, bukatu du, ni uste dut hori be konfiantza emango ziola, eta, baina hortan jarraitu beharko du, gauzak ondo iten, ze Aimar hor jarraituko du, osea, ez da, ikusiko abe. Eskerrik asko, Jokin. Aizuei. Jokin Etxaniz, hasteko zuzendari teknikoa, Aimarren errematea, Zabaleko arrastoaren gainera joan da, 5 eta 2. Olaizolak egindako bat du, galdutakoak 2. Irujok berriz egindakoak 3, galdutako bakarra Aimarrek edo Aimarrentzat Asierrek etenaldia eskatu du, iragarkietarakoaz. Hemen duzue Aimar Olaizola, anaiaren botileroaren esanak entzuten. Partida hasiera ona ez dio eman. Irujok berak ere izan ditu alamoduz jokatutako tantoak, baina hobeto jokatzen ari da Iberoarra eta Aimarren errematea kanpoan izan da hor. Ederki asko argitu dizkidute zalantzak errealizazioko lankideek. Unai Alberdik, zizurkildik partidua ikusten zu ondoan gozatu gamoten. Askoitiko poliki lokaletik Irujo zalik eta Aimar zalik partiduz gozatzen. Irujoren sakea. Eskuinez nolabait jasoleko askorik gabe, ederki moztutakoa eta tanto. Ondo sakatzen nahi dekin da, sakatzen eta goi gondanea aurrea ondo junde, bile eta geho sotamon horgina asmoatu hildik, pasa intzio, ezkerpa eta gota pelota. Hortxe duzue, oso bizi moztutakoa eta Olaizolak ez zineutxi.
Sakea zabalera orain. Eta Aimarrek ezin altxa. 7-2. Aurtengo txapelketan ez du aurreko urteetako mailarik erakutsi Aimarrek. Olaetxeak irabazi egin zion. Beste batzuek estutu egin dute. Hoi baino gehiago. Halere, finalean sartu da. Eta oraindik asko geratzen da. Irujoren ezkerka da, bikaina benetan. Eraman Aimarrek, Irujo gantxoa ez du gurutzatu. Jaso Olaizolak, beste aukera bajoan entzat, ormabikoa. Aukera itxailena eta txarrena. Zenbat tanto kostatzen zaion bi eta goni. 3-7 izan ditu aukerak. Bikain jokatu dik, Izan dizki aukera bukatzeko, baina oaine bazin, aukera bukatzeko atzeneko hau. Baina aukera izailera. Eta jokaldi ez di dominatzen gainera. Beste pilota baten bila doa, Goizuetarra. Kantzelarak bidali digu mezua, arratsaldeon Italian Barin kafeko langileak trena konpontzen eta zuen bidez partida ikusiz. Aupa zuek eta Juan behon daizuela. Besarkada estu bat Italiara, Barira. Aimarren sakea. Sake gurutzatua. Eraman Juanek, apur bat irekiz. Sotamanoz Aimar. Sotamanoz Juan ere. Ezker Orman salto zaio pilota ongi atera du. Ireki Aimarrek. Ezker Ormanantz Juanek. Aurreratu egin da Aimar, ezkerra irea txokora, Juanek ez du gozatu, moztu Aimarrek. Orain ezker Orman berari sartu zaio, Goizuetarrari, Juanek ireki, ezkerkada ederra. Bildu Olaizola, Juan ireki berriz ere, bertan geratua zen. Ezker Orman ongi, nola atera duen. Erdira, Juanek bikain moztu eta tanto, orain arteko tantorik. Ederrena eta gogorrena. Ondo jokatu, gogorra, defensa ikaragarrie, ondo mugututa eta atzen bukara bikaine. Beste etenaldi bat eskatu dute Olaizola anaiek, iragarkiak. Bilboko Bizkaia pilotalekuan, seiterdiak jotzear. 103 pilotaka da orain arte. Airez. 18 Irujo, 10 Olaizolak. 5 tantoz aurretik da. Iberoko zezena. Berak aterako du ondorengo sakea. Irudi hori polite, Hemen errebotetik hartutakoa. Eta bai, hau ere. Arrastaka doala dirudi, baina ez zera bat. Punpaka. Eta hor da ikusleen artean Pablo Berasaluze ere. Juanen sakea. Eutxi Aimarrek ongi. Olea oso aizkilotakoa, 4-8.
sakea Zabalera. Juan Erneago egonda, erori egin zaio Aimarri, Irujo, txokoan luze, eta Aimarrek eramaterik ez. Ez egin tanto izateko zan, baina pelotak da... Baina Juan tanto honetan oso ondo, Zabalera ateratako sakean Aimar aurrez egon dena baino askoz ere Erneago egonda, ongi eutsi dio, eta azken pilotaka dau ere ona. Neuk ere ez dakit tanto izateko moduko gote zen, baina... Patxi Etxeberriak bidalitako mezua, Madrildik, Goizutarra herriko animatzen, aupa Aimar. Eta Xeuk bidalitako mezua, Txipionako Elbixo tabernatik, Olek ari gara partida ikusten. Antxo ona, Irujo, geraman Aimarrek, bolea, eutxi Goizutarrak. Beste bolea bat, luze, Aimar. Irujoren aukera, ezkerrera, luze, ireki Aimarrek, Sotamanoz txokoan luze, jaso Juanek, ordu aukera. Hau ere ez dakit bukatzeko moduko errematea izan ote den, ez du hainbeste gurutzatu, ez du hain goitik bera jo, baina Juanek aurretik tantoko horra ere izan da. Aimarrek partiko tantoiko benetako jokatu dik, ondo mugitu dik eta emanez gainea. Eta nagusitzea gutxitan pasaek, baina gain gotan pasaek, Eta nire irekin atxeok, ez zuen tanto izateko dozea, baina tantoko horra izan dek. Eta ondo jokatu Salva Bergara. Bai, Salva Bergara, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer diote zure apunteek? Zer diote zure apunteek? Apunte txarrak, zertik, Aimar ikusten dut golpe guztiak gaizki ematen. Ikusten ditut ematen dula beti eskura eta bukatzeko momentuan bauka pelotak eta ez du bukatzen. Ez dut oso ondo ikusten. Emaitzari erreparatuta pasaden urteko finalaren antzekoaren hasiera izan du, oraingoak baina oraindik asko falta da. Falta da, baina nik uste dut, tanto ginditunak Aimar, izan die, Irujo emandako opariak, ez? Ez behak indakoak. Izatik indakoak uste bada aukera bakarrik, eta momentuan ikuste dutena da, ez dala gustura, kantxan ez da bere puntu noten, ez da batzutan gertatzen da omotxo luze, eta ikuste dut sakeare Zabala induela, eta horrek ikusten bastante naztuta dola. Eskerrik asko Salva. Bai, zuri. Ase hartzeko zuzendari teknikoa, Salvador Bergara, etxalartarra. Aimarren sakea, gaiztoa, eraman Juanek. Hor eskubiztarri eta ederki. Ormabikoa, motz-motzean doktore egindakoa, 6 eta 9. Normalean ezkerrez jarri hori da pilota horietan. Bai. Igor Agirreren mezua, hemen hiru aspeitiar bat eta lasturtar bat, beru egitotzen finala ikusiz Brasilen, Eurre Irujo. Ez zaudete gaizki. Aimarren sakea gurutzatua. Eraman Juanek, Aimar. Ez du barkatu. 7 eta 9. Hurbiltzen ari da Goizutarra. Eta Patxi Eugi. Zalantzan ikusi dut, etenaldia eskatuko ez eskatuko. Patxi Botilleroaren gana etorri da Juan, baina etenaldirik ez dute eskatu orain honetan. Saketi asmatu dik, baina Aimarrek. Atzeko bi sakeko nahi izan ditu. Badoa. Jaso Juanek. Motzean erremate bikaina efekto pixka batekin. Osona 8 eta 9. Eta alaxe da bai. Pixka bat
sakearekin asmatzen hasi denean, sake arrematean. Ederki. Partida berdintzeko aukera. Bat eta huts irabazten hasi da Juan. Bana. 8 eta 3 eta 9 eta 4 aurretik. Iberoarra, baina 4 tanto segidan orain Olaizolak. Aurreratu. Ezker Sotamanoz erantzun dio Songi. Sotamanoz Aimarrere. Irujoren bolea, gaizki jotakoa. Ados Jaun Andreo, Gados. Eta gaur bolearekin oso lan ona egin du. Aurtengo zenbait partidatan. Baina gaur gaizki zegile boleaz oso gozakaiz dabil. Gozakaiz da bi galdutago baizki Garbik, Ligo atzen aizenak, bi behintzat, boleaz Garbik. Irujo denetik ari da gehiago egiten. Galdu, egin eta galdu. Egindakoak 7 ditu. Irujok, 4 Aimarrek. Galdutakoak 5 Irujok, 2 Aimarrek. Bederatzina. Olaizolaren sakea. Lehen biziko aldiz aurretik jartzeko aukera. Eraman Irujo, ongi ari da sakei irantzuten. Pilotaka da, parketxan arra Aimarrena. Irujorena ere ez oso ona. Xokora Olaizolak. Xokora Juanek, hobea hori. Ezkerra irez orain. Gantxo ona. Bolea, oraingoan ongi sartu zaio eman dio Galanta. Eta Aimarrek eramaterik ez. Hau, tanto bikaina jokatu du Irujo. Oso ona. Benetan ederra. Bai, oso ona du, Hai ditu, tanto eharrak jokatzen, Eta tanto hau ondo indarren ibili pelota, angulo bilatu du, zabaleko arrasto aurrena guain zabala, luze, bole hau bikain izan dek. Eta tanto hau aparta izan dek. Horrez, errorman itxaksita geratu zaio. Ez du txapa gainean jartzerik izan. Berriz ere, Irujo aurretik. Adoa Juan. Eraman Aimarrek. Juan, ez du gozatu. Iritsi egin da Aimar luze jarri. Barruan, eutxi Juanek. Aimar, gantxoa ona. Iritsi egin da Irujo, Aimar. Eta bera galdu azkenean. Eta Irujori ere eman behartzaio meritua, Haze pilotak eraman dituen. Asko ibili behar izan du. Eta Aimarrek aukera latza izan du ba. Hala ere aukera ikaragarri zin, kantxa guzti behantzatia. Eta ez, lehenbizikoa, aurretik ere aukera apartak izan ditik. Pasata nola amateun, hemen haze pilota jaso duen Juanek. Da nahi kondoken du, Horra ere iritsi eginda, baina gero salduta geratu da kontrakantxan, irristere egindu gainera. Eta Olaizolak txapapera. 11 eta 9 lan erdietan 2 tantoz aurretik. Juan Martínez de Irujo, 2 pilotariak atxeden setera hurbildu egin dira. Baina ez dute etenaldirik eskatu. Araitz Beteluko Satortzulo lokaletik, eagutsi ire urrezko ezkerra, Eurre Aimar. Frantzialdetik, Nimestik finala ikusten. Partida polita doa, Aupa Irujo, Agirrezabalak dialditako mezua. Eunda berrogeita 11 pilotaka da.
lan erdietan. Ordu erdi oraintxe partidak, 6 minutu eskas jokoak. Azken solairutik hartutako irudia zen hori. Juan Ezakea. Olea ona. Eraman Aimarre. Eta urrezko ezker horrek pilota garbia galdu du orain honetan. 12 eta 9. Beste un batzutan baino galtzaileo, ez da ikusten eroso. Baina ez da ikusten eroso, nik uste gaurre antzematzen zaiolako. Beste unetan aurrek txapelketa guztien bezala, falta zaiola txispa. Eta txispaik eta zeak izpari maio, pelotaka ezpailuko aprobetsatzen dominatzea gutxitan pasatzea ez. Eta geho gaina konfiantza galtzen dek eta agindu gutxitan eta geho galtzaile. Errematen asmoatzeko aukera sortu behituk eta nik uste hoi dala Aimarren zea, oain arte. Oema, ez dula zehatzen, aukeri sortzen. Sake bueltan izan duen ratxa hue. Sakea eta sake bueltakoa. Oleak ada indartsua Juane, geutxi eta ireki Aimarrek. Eskuika da ederra, jaso Juanek. Oztu Olaizolak. Garki jarri zintzilika. Orain aurrera egin da, Olea, Iurria. Aimarrek ez du gozatu. Motzean dabiltza. Beste bolea hon bat, orain hobeto ari da boleaz. Tokora bere burua saldu du, Olaizolak luze jokatu, eutsi Juanek, Aimarren aukera, gantxoa, hor da Juan, zabalean luze, ederra, benetan. Tanto dotorea izan da. Aimarrek barkatu dik, tantontan, Gutxitan barkatzeuna, ia behin barkatzeztuna. 13 eta 9. 21 pilotaka da azken tantonetan. Etenaldia nork eskatu nahi du, nork eskatuko du, nahi nik uste biek. Azkenean Juanek eskatu du iragarkietarakoaz. Amairu eta 9 aurretik da Juan Martínez de Irujo. Aurreko bi etenaldiak Olaizolak galdatuak izan dira. Oraingo hau Juanek berak hartu du, inori eskatu gabe. Etorri eta eseri egin da. Aitzi Pinaren mezua. Euk ondo esan bezala, plus bikaina slow motion horrena. Zorionak, Javierrek, Zumaiatik antzeko zerbait. Plano horiek zoragarriak, zorionak, besarkada bat. Beno, oza handi hartzen dugu zuen gustuko izateagatik. Rafak Zarauztik. Pelotari denak gustokoak dizkiat, baina gaur 18 tantotik pasatzea kostatu egingo zaio Girujori. Aupa Aimar txapeldun. Eta herri beretik Anerrek, gora Irujo eta Irujo zaleak. Joseanik oraintziak. Juan Ezakea. Ez du hau bihurritu. Ostongi eusiri Olaizolak. Ezkerra ire indartsua. Juanen bolea, eman dio kakateko latzak. Oan asko jobeto, aide boleaz, Martina Lustiza, tira 14 eta 9. Aimar, normalean baino pari gehitxo egiten, nola ikusten duzu partida? Bai, 14 eta 9 eta Juan ondo ikusten dut, bere buruarekin konfiantzakin, velozidadea emanez, eta Aimar, bai, nik uste txapelketa guztian ibilidan antzerako ikusten dut Aimar, desoroso, bere buruarekin konfiantzai gabe, ezin jarrita pelotana, eta ez da hori normala Aimarretaz. Aimarrek gustokoa du lautardikoa, baino aurten ez dakit zergatik, baino ez du momentuan harrapatu, eta gaur momentuz ere ez da benetako Aimar. 15 eta 9, oraindik asko falta da edo? Bai, oraindik asko falta da, Juan dagoen bezala segitu behar du, oso ondo da sakatzen eta gero velozidade emanez,
eta bukatu egin behar da partidua. Gaina Aimar eukita, Aimar pelota aldatu dezake, sake remate egin dezake tanto mordoska bat, eta orduan holako partidutan lehen bukatu behar da eta txapela jantzi. Eskerrik asko, Martin. Bale, gero arte. Azken sakeari ez dio eutxi Olaizolak, 15 eta 9, 6 tanturen aldea. Sakea Zabalera, barruan eta tanto. Asko arriskatu du eta ez dago hobeto egiterik. Bi Zabale ateatako tanto izan ditu. Normalean Aimar Olaizola erne egoten da, begia zoardi egoten da, goizutarra. Baina arrisku latzak hartuta larri izan dek, bikain izan dek, Aurrekoan ikuste ez dela hoi bezain zoardi egon, orain honetan sakea atera duenari eman behar zaio meritua, ikaragarria izan da. Orain hon irujo eman behar zaio meritua. Latza Juanena. Luze eta ondo. Aimarrek eraman larri, Moztu Juanek, eta ezin. Etenaldia eskatu du Asierrek, iragarkiak. Amazazpi eta 9. Aurretik da Juan Martínez de Irujo, orduzue Pablo Berasaluze, Inigo Simon medikuaren ondoan besteak beste, eta Arritxu Iribar, Euskadi Irratiko lankidea ere bai. Juan, berriz ere Zabalera, oraingoan ez aurrekoan beste noski. Aimar. Ederra benetan, horre mantziok, Ba, ez da... Ez uste notzek izarrapatu Irujo, baina Irujo behar ebiliek berandu eta baldarrantzen ebiliek, baina meritu eman bertzeo Aimarren pelotaka da horri. Hemen bostetik, oain gontan, gurutzatuta eman intzio. Putre lokaletik, Atsaldin Gorrixen alde eta Iluntzin Txuri Urdinen alde. Aupa Irujo eta aupa Reala. Atera du Olaizola, erdi-erdiko sakea, kaskarra, eutxi Juanek. Ezkerka da, erabat gozatua bea, nahiko luze alere, Irujorena hobea. Eta Aimarrek beste us bat. Ez da bileroso. Ez da bileroso Aimar eta 8. txapela lortzeko aukera. Gero eta gaitzago, gero eta urrunago. Irujok berriz. Lauterdiko 3. txapela lortzeko aukera handia. Eta gainera, 2. aldiz lortuko luke. Gaurkoa irabaziko balu. Urte berean, 3 txapelak bereak izatea. Hori Julian Retegik behin lortu zuen, Juanek beste behin lortua du, gaur irabaziko balu, 2. aldiz lortu duen lehen pilotaria izango litzateke. Eta Aimarrek ez du oraindik hori sekula lortu. Juan gaizki joan da, ongi moldatu, Aimarrek ireki. Indarri gabe, irekire, Eta gero hor betik ezin. 19 eta 10. Ez tek Aimar, Ez defensan, pelota galtzeko garaien, erabagi gartzen zuen erremateko garaien ez, ikusten dek bate konfiantzi bat gabe daula, Aimar. Ikusten dek txapelketa guztien erakutsina. Txispa gutxi, pelota eskutitza joateatzen, minik ez egiten, eta horrekin geho konfiantza galdudik, eta errematen asko galtzen da gutxi asmoatzen. Azken etenaldia egin behar dugu iragarkientzat, egin dezagun oraintxe Aimar eseri eginda eta.
Rafak bidali digu mezu bat oinatitik, slow motionek eskaintzen dituen irudiak zoragarriak, baina horrela ikusita ez aldute 2 aldiz jotzen pilota. Hori pentsaraz dezake, ez da? Zenbait errepikapenek. Irujoren sakea. Eutsi Aimarrek. Juanen gantxoa. Eraman Aimarrek eta ongi bildu du. Berak orain aukera. Ongi Juan. Bere buruari arnasa emanez. Ireki Iberoarrak. Moztu. Juanen gantxoa. Eta Aimarrek eramaterik ez. 20-10 Asier Ranaia ere erabat etxita. Bai, ez gatxe goiuta hola Aimar hola ikusten, Askoz abiada handiagoa ematen ari da pilotari Juan, askoz ere txispa handiagoarekin dago. Aimar da eta aurreko partidetan itxura honik eman ezarren ere bazegoen fedea. Apustuak pare-parean ziren, baina joeratxo handiagoa Aimarren alde. Baina beste urteatzutan ia doblen ateadek, atzenek urtetan, Paren ateatzeko ere, bakik ez taulako ondo eta horregatik ateadek paren gaientzen, txapelketa hona inbazun, oso garbi atagoen behalde. Gantxo bikaina! Oso nahi izan dau. Aimarrek airez egin duen hirugarrena, denera 6 ditu eginak. Biparetaz beste bat, moztuta 2, galdutakoak 8, beraz 6 egin eta 8 galdu. Irujo berriz egindakoak 12 ditu, sakez 2, biak zabalera ateratakoak. Airez 6, moztuta 2, luze jota beste 2. Galdutakoak 5, 12 egin eta 5 galdu. Partida bukatzea falta. Juani. Aimar. Biurri, oso biurri eraman Juan, etxake irantzuten oso ondo, Bai. Iritsi egin da, baina gehiegi ireki du. Hain betik ez da erraza izaten. Zabaleko arrastoan eurtzea. Juanek sakez eginak 2, beste bat izan da, eramatekoa, eta Aimarrek eraman gabe utzi duena, baina ura galdutakoetan zenbatuta dago. Jaso Juanek. Gantxo bikaina Olaizola. 13. Goizutako azeriaren zat. 13-20. Sakearekin asko asmatu beharra dauka. Sake errematean ere bai. Aukera txoren bat izan dezan. Oso zail jarri zaio, oso zail, baina aurreleko tanto kenduzkoetenak ala izan dituk, sake hueltan denak, Gaiantzen oso aukera gutxi sortudik. Aurrera tuin da Juan, baina eramaterik ez. Sake pozoitsua zen bestela ere, eta horrela erantzuteko, kasi punpalaster erantzuteko, ezinezkotik hurbileko zerbait. Zumaiatik Tomasek ikuskizun polita eta irudi zoragarriak. Aupa Irujo.
Eraman Juanek, Olaizola. Kanpoa. Eskuin Sotamano. Gaizki. Falta zaizkion 8 gintzeak, bata bestearen gibeletik egin beharko lituzke. Irujoren azken sakea. Biurria aurreko gehienak bezala. Eskuin Sotamanoa ederki gurutzatutakoa, jaso Aimarrek, botez jarri da Juan. Luze, eutxi Olaizola. Bote handia egin du pilota horrek. Eta Juanek biltzerik ez. 15 eta 21. Egan, egindik pilota horrek, Bai, asko biliek eta gero gainea Juanek izan dik aukera, bilekuteko airez botea jarriek. Botea ez zuen txarra baino, hor uste baino gehiago ibilizaio. Baina airez berak zien aukera. Eta aurretik ere izan dik beste bat, airez jartzekoa. Bai. Tanto honetan bertan. Aimar. Eraman Irujo, Olaizola, eskuinez azkenean Txokora, erraz iritsi da Juan Txokora, eraman Aimarrek, ordu aukera. Goleaka da, ez du bihurritu, beste aukera bat, Txokoan oso arro utzi du. Aimarrek moztu, ezker gantxoa Juanek. Ongi hor defentsan, Sotamanoz Aimar, ezker Ormarantz. Juan indartsu, Ormabikoa. Iritsi egin da Juan altxa, baina erki bildu du Olaizolak. 16 eta 21. Bat falta zaio, baina bat hori egin beharra dago. Arestian 8 falta zitzaizkion. Olaizolari 2 gutxiago orain, 6, baina segidan egin behar. Haze pilota eraman duen, Ikaragarria benetan. Ikaragarria benetan Juanek eraman duen pilota hau. Aimar baino dezentez barrurago zegoen. Eta nola iritsi den, nola bota duen bere burua eta erortzen ari zela, nola jo eta txapagainean jarri eta bildu duen. Arritzekoa benetan. Eta gero hor argazkilari batek hartu du epela. Arrastaka joan denean Juan. Olaizola. 257 pilotak da orain arte. Sake gurutzatua. Eraman Juanek. Aimarrek. Ezker gantxoa. Nola bai bildu. Moztu. Jaso Juanek. Olaizola. Arro. Ibero ongi. Sotamano. Aurra gaitzeko pelota arrazin, Sotamano jotzeko. Irujo. Olaizola. Gantxoa, ona. Bildu Juanek ezker Ormarantz. Eraman Aimarrek bikain. Juan indartsu. Sotamano Aimar. Ederki moztu du. Eraman. Ormabikoa eta tanto. Beste 5 behar. Eta orain etenaldia. Juanek eskatuko duela uste dut. Bai, zuzenez etorrek. Izan dizkik, tantotan aukera bilekuteko eta airez da, botea jarrira izan du dit, baina aurreak gaiteko pelota izan dizkik hasieran. Eta partida azkenean gogortu egin dut, Josean, ja 276 pilotaka da, azken honek ere beste 19. Bai, asko, tanto gogorrak izan dut eta oso honak bai, eta partidu bateko beste honaziak. Gaina emozioa hendik, ikusten dek, zaila aukela, Aimarre, baina hilio bizi aide jokatzen noain, da pixkat sakera asmatzu alimadu, eta errematen baki, nolakoan ezkarrakin hau, ezkargantxoa
honek izkutatu, jendik ondo hartze balin bago. Gara, beste un bat tamaino gutxio, baina... Aurrera, Elena. 20 eta 10 izan da Aimar Olaizola atzetik. 7 bateko partziala miraria posible alda oraindik. Ez, oso gatsa da. Bueno, baintzet, untxe da bila probatera ikusten, hori oinarte monda ben maila baino bide daukela. Baina, txabaketa guztizien jateziako konfidantzie, ez da dukin, eta oin erneguz edo, probatetara da, eta ointxo mugitzen da, eta lehen baino beto bai. Dena den, Irujo hori ere, azken tanto hori egitea asko kostatzen ari zaio, Bai, oso gatsa da, mendik aurrera gutxik ezitie dauen trotiekaz. Eskerrik asko, Roberto. Oso zail ikusten du partida iraulia alizatea Roberto Garziarinok. Hemen diaura suertea hundienea, eta ondo jokatu eta ondo suertea. Oso zaila dauka, baina lehentxeago zailago izan du. Sekula ez da aurretik izan Aimar Olaizola, izatekotan ere 22 batean beharko luke. Bat eta huts Irujo aurretik, bana, 9 eta 4 Irujo aurretik, 9 20 eta 10 Irujo aurretik, 21 eta 14 ere bai. Une honetan, sakeak 17, erreferak 21. Sake laburra, ongi erantzun dio. Aztertzerako nolabait eraman. Zer egin Aimarrek. Bebetik jaso. Irujo. Txokoan indartsu. Aimar, jaso. Botez berriz ere joan. Bizi. Jaso. Txokoan. Iritsi egin da Aimar eskuinez. Ormabiko alamoduzko bat. Boztu Juanek bizi. Pasa. Juan Martínez de Irujo. 2014 urteko 3 txapelen jabe. Binaka Abel Barriolarekin, buruz buru Julen Retegiren aurkako finalean, eta lauterdiko txapela irabazteko berriz. Aimar Olaizola hartu du menpean, hause izan da Kaiolan goiztuetarra galdu duen lehenbiziko finala. Juan Martínez de Irujorentzat, 3. txapela Kaiolan, orotara 13. Pare-parean dira beraz txapeletan Olaizola eta Irujo, baina Irujo da pilotaren historian urte berean 3 txapelak 2 aldiz irabaztea lortu duen, ez urte berean 6, alegia, lehenbizi lortu zituen 3 txapel, eta orain 2014an berriz ere 3 bereak ditu. Zoriona, Juan Martínez de Irujo. Aimar berriz ongi ez dago, baina alere 17 eta 21 etorri da. Elena, ez dakit non zauden alduzunean aurrera. Yo no había ganado otros días, aunque no sean finales, y sabía que le podía ganar. Y hoy, mira, no sé si seas tú no me lo ha flautado, pero me la merezco, ¿no? ¿Qué análisis de la final haces, Juan? Partido raro, ¿no? Atacadas. Los dos hemos cometido muchos fallos tontos. Yo igual le he dado un poco más de velocidad que él. Ya esto es la clave, pero da igual, es la forma de jugar. Lo que vale es llegar a 22. Empate a 9, habéis estado en la segunda mitad, has logrado un parcial importante, te has marchado en el marcador y luego al final ha costado hacer ese último tanto y cerrar el partido. No te digo nada. Decía que en la segunda parte del partido te has marchado en el marcador, has logrado una importante ventaja y después ha costado cerrar el mismo. Sí, la primera parte también he medido, pero luego Aimar es mucho Aimar. Te hace el saque remate y te iguala, ¿no? Mira cómo ha venido hasta el final, hasta 17 tantos. Y bueno, lo importante era resarcirse de esos malos momentos que iban a venir, darle la vuelta a la tortilla y ganar, ¿no? Repito, igual no ha sido un partido muy vistoso para el espectador. Los dos hemos cometido fallos, pero yo me quedo con que le da mucha velocidad y que esta chapela pues, es de las que más ilusión me hace de todas, ¿no? Bueno, un triunfo histórico, la triple corona, el único pelotari en la historia en lograr 2 veces los 3 títulos el mismo año. Muy bonito, pero bueno, eso ahí está ganado ya y eso. Partido ahora no me va a dar de comer y no me conformo con eso. Quiero seguir peleando, el cuerpo tengo bien, físicamente me encuentro fuerte. Ya por el parejas a lo que o quien nos toca y a ver lo que podemos hacer, pero bueno. Una por una está en el frontón dando el callo, entrenando bien, que las lesiones
nos respeten y seguiremos dando guerra. 13ª chapela de tu carrera profesional, ¿eres supersticioso? No, ojalá, si me quedo en 13 también no pasa nada, por final 13 ya tengo en casa, pero bueno, no me conformo. Tengo 33 años, yo creo que todo cuerda para un poco más en esto y espero que no sea la última. Hoy hemos visto una versión venida a menos de Aimar Olaizola, pero en cualquier caso es un rival durísimo y hasta el último momento no ha cedido nunca, en ningún momento. Sí, ha tenido más fallos de lo que nos tiene acostumbrados, pero yo creo que yo con la velocidad pues he desarbolado, ¿no? Le he dado mucha caña por abajo, le echaban los pies, ahí poco puedes hacer y yo también he fallado y los dos hemos tenido fallos y el uno al otro ha habido rachas que nos hemos metido el uno al otro partido y nos hemos dado oportunidades. Sí. Al final también en el brazo se me han cogido a la hora de sacar con 20-10, igual se tenía que haber acabado el partido y no me ha dejado hacer ese tanto, pero bueno, con Neymar está claro que no te puedes descuidar. ¿Alguna dedicatoria especial? Bueno, pues a mi familia, que es la que me aguanta todos los días, y esta vez pues me quiero acordar de las horas que meten mis compañeros aquí conmigo en el frontón entrenando, ¿no? Compañeros de Aspe. Les doy mucho la lata, que tienen que venir muchos días a entrenar conmigo, por suerte para mí, y sin ellos pues no habría ganado esta chapela, va por ellos. Soriona, Juan. Eskerrik asko. Juan Martínez de Irujo, abiadura handia eman dio pilotari, gehiago izan da, merezi izan du irabaztea, azkenean dezente hurbildu zaio Aimar, baina merezitako txapelduna inolako zalantzari gabe, eta Josean entzun duk 13. hau izan dela behar bada ilusiorik handiena egin duen txapela. Bai, atzeneko urtek zenbat, hola banaka txapelak irabazi gabe, Aimarrei frontoi guztin bai, urte batzu, bai, urte bat, nik uste 2011 geroztik nik uste, eta alata guztiz 6 final segidan jokatuak, iazko 3 sartu zuan, iaz 3 bakarra irabazi zian, aurtengo 3 sartu duk, 3 irabazi ditik, azken 6 finaletan izan duk eta 6-tik 4 irabazi ditik, badu zerbait. Bai, marka ikeragarri, eta bi mutilok, ez Juan bakarrik, Aimar historie indie, historia pasatuko txok eta diferentzi markatuzki, beak atzeneko urtetan diferentzi ondi markatuzki eta dudigetzeok bi diela fenomeno batzuk. Pelota ikeragarrik eta aldi meinateatzeien pelota egitako ditiela. Bai bat eta bai bestea. Ez dago zalantzarik. Saribanaketaren ondoren harrapatuko dugu Aimar Olaizola, ea zer dioskun goizutarrak. Pello Patunek San Felipe Venezuelatik ikusi du partida, Irujo txapeldun dio. Eta Koro Barrenetxeak partidaz gozatzen eta horrelako irudiekin ezin hobeto zorionak Euskal Telebistako teknikariei. Eskerrik asko, Koro, esango diegu. Saribanaketan Nagore Bonillak, Fagorreko ordezkaria da Nagore Bonillak eta Josune Aristondok diardute. Bizkaiko Foru Aldundiko kultura diputatuak. Juan Martínez de Irujo, 2014 urteko lauterdiko txapeldun, eta buruz-buruko txapeldun kantxa osoan, eta binakako txapeldun Abel Barriolarekin. Aimar Olaizola binakako finalean sartu zen Aretxabaletarekin, ez zuen irabazterik izan, buruz-buru berriz lau oberenen artean sartzerik ere ez zuen izan, Julen Retekik kanporatu baitzuen nahi duzunean aurrera. Barkatu, Aimar Olaizola dut ondoan. Bai, Aimar, halako batean behartzuen, porrota iritsi lauterdiko txapelketan. Nik uste hemen beti esatuna, irabaztea beti zaila ez, eta aurten nik uste ez duela merezi izan dure, gaurre Juan ni baino bastante gehiago izan du eta merezi bentuz irabaztea. Txispari gabe, konfiantzari gabe, ikusi zaitugu behar bada. Normalean txapelketa osoan aipatu duzu behin eta berriz etzinela zure honenean, baina aurreko batzuetan hola egonda gero finalean hasi egintzara eta beste baila bat eman duzu gaur ez duzu posible izan, Ez, nik uste gaur ikusia txapelketa duzin ikusien berdina ez nik uste.
nik esanatik aparte ikusiela eta gaurre bai, ez? Pixka nekatua, txispik gabe, eta nik uste golako pilotari baten kontra nabarit juten, ez beste partiutan igual. Bai, bueno, alduan nahi du, lan nahi ez eta partidu gira ditu, baina nik uste joan bezalako pilotari baten kontra ez baldin maut, beste eta bezala jokatzen zinezkoa. Bederatzian izan zarete berdintuta, gero hor eta kada batekin eta ies egin du markagailuan alere, ez duzu amore eman, Ez, nik lanen seitut, ez, garbi dona, ongi ez zaudenen beste era batea jokatu behar dela, eta nik gutxinez lan nahi dut, tanteoan nik uste nahiko itxuratu duela, baina garbi ikusten zen. Berak ni baino velozia askota zegillo ematen zila, gero boleakin kristo mina indit, ez eskura ematen nin. Hor ez aurret ez atze gelditzen zen atropeiatu jentzen eta lehen esan. Nik uste bera merezimentuz, ni baino hueki jokatu eta merezimentuz irago zegula. Egin dituzu normalean baino opari gehiago, berak behartutako opariak izan dira, edo zu etzinelako zure honenean? Dena, dade bizko esango nuke, nik uste ez dakizema faio izango jo, baina holako partidu baten haimaz faio intan, nik uste zinezko lira ez. Partido hitan ia dena perfecto imarra izaten zu, eta nik uste haimaz pilota galdu ezkero, normalana gaur gertatuena gertatzea. Bueno, oporrik ez dago orain, Aimar. Astartean Beñakako txapelketaren aurkezpena, eta tira, ez dakit behar bada atxena beharko du zure gorputzak, baina ez dakit izango den atxedenik. Ez, atxeden, ez. Nik uste esan duten ez mintzaia hostiela bertan, uste eta zikoela ja Beñakako, eta hemen dena segida dio, eta importantena gutxinez pena gaztutzeko, eta seitun beste txapelketa da azten dela, hemen digene un pare bateo ja berriz Beñaka konzentratuta eta horrekin beharko. Zure marka historikoa da, lautardian lortu duzuna, 8tik 7 hasita, 7tik 7 orain arte, baina tira, Irujok gaur erdietsitakoa ere, balentria handia, ez? Txapelketa, historian pilotarik bakarra, urte berean 2 aldiz 3 tituluak irabazten. Nik uste, ni bete ezetan nik gauze giri ez ditu, importantzi gehiagirik ematen, ez? Nik uste hor, bakoitza bere karrera bukatzen dune horrengo dia eta hor du nik usiko diaz, baina, nik uste lehen Juanek ez du loi demosatu barrigan, ez? Bestela demosatu kriston pilotari dela, histon izan duen pilotari gogoenatako bat. Oain digan, ni baino gazteo da gaina, sasoiaren ni baino goetan ni seguru, no? Oain digan txapela gaira hoziko txula, ez? Bukatzeko, ez da adinkontu izango, ez da lehenengo aldia galdera hau egitean dizudana, baina ez da adinkontu izango bajo aldi hau. Ez da, espero dut, ez, oain, garbi dona, nire betikoen itzala, ez, eta, lehen esan dut, nik uste, pena ematen du holako partiu galtzen diena, baina, nik uste hemen baitaren horbera jakin bardu nondon zegin duen eta zegitea daukin, ez, eta nik garbi dut, mendik aurrea saiatu gunez, ni beti bezala, adinan abaldin bat, mendik aurrea zimaldi batxu txapelak irabazi, pena izango da, baina, lehen lortuteko kimentzak gustura gelditiko naiz, ez. Eskerrik asko, Aimar. Bale, zu. Aimar Olaizola. Ez dago joko punturik oberenean, hori aurretik ere ikusi dugu. Gaur finalean ere nabarmendu da hori, Juanek askoz ere abiedura handiagoan ibili du pilota, nagusitu egiten zen, sake errematean eta asmatu duenean izan dira Aimarren tanto hiladak eta hurbiltzeak, baina Juan askoz gehiago izan da eta merezimendu osoz lortu du. Gaurko garaipen hau, txapeldun handiak biak ere, eta une honetan, 13 txapel dituzte. Gorengo mailan, bada zerbait, batak 35 urte, besteak 33, nik uste biak ere oraindik pixka baterako izango ditugula. Goiko mailan, Irujok egindakoak 13 izan ditu, Sakez 2, Airez 6, Moztuta 3, Luze Jota beste 2, galdutakoak 7. 2 erasoan 5 garbiak. Olaizolak berriz, gutxiago egin eta gehiago galdu. Egindakoak 10 izan ditu, Sakez 1, Biparetaz 2, Airez 4, Moztuta 2, Luze Jota 1. Galdutakoak berriz 10, eramateko sake 1, erasoan galdutako 3, garbiak 4 eta bestea behartutakoa. Pilotakadak, ia 300, 200 eta 91 pilotakada, 55 minutura gabe, jokoaren iraupena berriz, 11 minutu pasatxo. Eta Helenak ondoan du, galtzailearen botinero eta anaia Asier Olaizola nahi duzunean aurrera, Helena. Bai, alaxe da, Asier, tira, partidua ez da behar bada ona izan, baina gogorra bai, naiz eta opariak izan, naiz eta hutsak izan, tira, gogorra iruditu zaigu. Eta gizema pilotazo... Ia 300. Bai, gorra ez, gaina horiek aire eta asko jokatze behin, baina nik uste partidua bestela batxarra izan duela, ez, fallo askokoa, eta finalatan oso zaila izatea partidu borobila atertzea, ez? Asier, zure aulkiko lana gaur zailtxamarra? Zaila, ni beti esaten duena, kanpotik handen errex ikusten dugu, gero barrenen egon bar da hor jokatzeko, eta nik hasieran esan duen bezala,
txapelketa guztien zerra nahi ez da ongi bili, eta gaur ez, esan gauz badaba kontrario gehiago jokatzeo gutxio, baina, bueno, nik uste, txapelketa guztien zehar ikusi du Aimar, ikusi dela gaur ez, pilota erresa galdu, eta, bueno, nik uste gehiema tokizkan egon duela jokatzeko momentun, ez? Behar bada, Irujoren abiadurak behartu duelako, nolabait ere hutsak egitera, edo behara ez dagoelako bere unerik onenean? Ez, Aimar ohituta do Irujok abiadura ikaragarri ematen dio, eta ohituta do Irujon abiaduran jokatzen zaila da Irujon kontra jokatzea, baina ez, bera ez da olako zongi, ez, txispa faltakin dago, eta pilota erresa galdutu, ez, baina, bueno, garbi dago Irujok ikaragarrizko velozia ematen dila, eta zaila dela Irujon kontra jokatzea, ez, lehen esan duen bezala guri kanpotik askotan erretxe egiten zaibu, baina dena bakiu barrenen, zaila dela, ez, baina garbi dago, bueno, Aimar ez da hola, txapelketa guztien zehar, ez dala egon du bere joko puntun, ez. Dena den, ohitu egin gaitu behar bada, denok ere sekulakoak lortzen, 7-tik 7 irabazi, eta tira final guztietan egoten, eta hau ere normala da, makina ez da eta. Ohitu digin gabe, ez, normala ez dena 7-tik 7 irabaztea, ez, eta garbi dago, bueno, Juanek asko jokatzen dula lauterdien, horregatik gaur txapeldun gelditu da, eta beste uste 3. txapela dula, ez, lauterdin. 3. bai. Horrez zerbait esan nahi du, ez, eta ematen din abiadurakin jokatzea oso inkomodoa da, ez, eta bere kontra jokatzeko emarrazu eguneko eta Aimar eguneko ez da egon, eta horregatik galdu. Dena den, ikusiko ditugu, Martinez de Irujo eta Aimar Olaizolaren arteko final gehiago. Asier? Ez da git, ez, nik uste, batez be Aimar edaden aurrera dio, eta nik uste, espero dut, bai ez, baina, nik uste askorez diala izango gehiago, ez? Tira, ez dezazula asmatu, eskerrik asko, Asier. Vale, eskerrik asko. Bueno, Asierrek berak ez du, txapelik irabaziko, ja, pilota utzi zuelako, goi-mailakoa behintzat, baina Aimarrek, zer Josean, zaldu besterik irabaziko? Nik baietz esango nikek. Lautardin da, baina egunetik gehiago kostako zaiola, nik uste horri izango la, bain di urte pareaten. Ikus dezagun, Magnesitas Navarras gure babeslearen eskutik, gure ustez partidako tantorik onena izan dena. Aimarren sakea, Juanek ongi erantzun, sotamano ona Aimarrek, sotamano Juan ere, luze Aimarrek, pilota zaila atera du ezker hormatik Juanek eta eman egin dio, ezker zehar bikaina Aimarrek, bildu ezker hormarantz Juanek, ireki Aimarrek, bikain, ederra tantoa, ongi bildutakoa Juanek ezker hormarantz, luze txokora Aimarrek, jaso Juanek nolabait, moztu Aimarrek, jaso Juanek, Aimarri ezker horman sartu zaio, ireki Juanek, eutxi Aimarrek, berriz ere ireki, jaso Olaizolak, ezker hormatik ongi atera du eta ireki, erdi-erdian utzi Aimarrek, eta hor ederki bildu, bizi-bizi jo, pasa eta 8. tantoa Irujorentzat. Hauxe izan da gure ustez, partidako tantorik onena Magna gure babeslearen eskutik. Eta harrapatu dugu botileroetako bat, bestea ere hortxe duela uste dut Elena Azpeitiak. Patxi Eugi gustura izango da, Elena? Alaxe da, hementxe da, Patxi, nire ondoan. Patxi, contento, ha sufrido, ¿eh? Bueno, contento, muy contento, ¿no? El partido se lleva bastante bien, Juan está jugando mucho, está dando mucha velocidad y bueno, parecía que el partido está ahí, pero bueno, ya te he dicho antes, ¿no? Está jugando contra Aimar, que fue la serie de 4,5 también, y luego te empieza a sacar bien y a rematar y te puede complicar la vida, ¿no? Pero bueno, Juan tenía que haber hecho lo suyo, seguir como está y esperar su oportunidad y al final, pues claro, ha llegado, era cosa... en un primer momento ahí parece peligrosa, pero bueno, es lo normal, ¿no? Que hubiera acabado así. Tal como se ha desarrollado el partido. A ver, ¿saca al ancho esto ha hablado? Bueno, saca al ancho siempre, Juan siempre le ha gustado sacar al ancho, además tiene facilidad para sacar al ancho y da mucha velocidad y la verdad que bueno, se ha hablado también sacar al ancho, sí, a mitad de partido y así ha sido, ¿no? Bueno, ahí con el 20-10 parecía que estaba el pescado completamente vendido, pero no hay que olvidar que delante está Aimar Olaizola. Del 20-10 al 21-17 ha costado cerrar el encuentro, ¿eh? Eso es. Ha empezado a sacar, ha empezado a rematar a través del saque, ¿no? Del saque y bueno, ya te he dicho antes que Juan está restando bien, lo que pasa es que el otro está tratando de sacar. Había que seguir, había que mantener la calma y seguir dándole velocidad como lo ha dado hasta última hora y si se sigue así, bueno, a 22 sí va a hacer tanto, tarde o temprano iba a llegar. Bueno, ser botillero de Juan Martínez de Irujo quizá no sea fácil, pero bueno, esto es casi como ser aficionado del Barça, ¿no? ¿Cómo? Digo que ser botillero de Juan Martínez de Irujo es un lujo.
Bueno, la verdad que sí, la verdad que yo, además como se está viendo todos estos años, ¿no? Está yendo a más, va desarrollando cada vez más sus condiciones que tiene aún, se está haciendo más fuerte en la cancha, está dando cada vez más rápido en la cancha y prueba de ello que pasan los años y yo creo que va para arriba, ¿no? Más maduro y aprendiendo a sufrir además. Sí, ha madurado, está sufriendo, está trabajando como el primer día y la verdad que da gusto estar con él. Termino, ¿lo de Aimar Olaizola es pasajero para ti? Bueno, Aimar aún tiene 35 años, también lógicamente va para adelante, va un par de años más que Juan, ¿no? Lleva unos años también una tralla terrible de un nivel altísimo. Quizás ahora pues no está al nivel de entonces, pero mantener aquel nivel que tuvo pues también era muy dificilísimo, ¿no? Pero bueno, Aimar hoy ha perdido, pero ha perdido en la final contra un gran Irujo y no creo que sea para entrar en debate su futuro. Yo creo que el siguiente campeonato seguirá siendo tan igual de favorito que Juan, igual. ¿Veremos más finales entre ellos? Yo no me cabe ni una duda, que aún para mí los dos aún hay diferencia con el resto y eso es para la pelota yo creo que no es bueno, ¿no? Yo pienso que debería de haber ya gente que se empezaría a apretar, pero se ve que no hay porque eso tiene un nivel altísimo y yo creo que aún les queda cuerda para rato. Zorionak eta eskerrik asko Patxi. Zuri. Oraindik puska baterako ikusten ditu beraz, gorenean biak ala biak, Irujo eta Aimar. Patxi Eugik, bera ere buruz-buru espezialista handia izan zen, kantxa osoan zein lauterdian, binakako txapel bat falta izan zitzaion aukeratuen klub horretan sartzeko. Finala jokatu egin zuen, baina irabazterik ez zuen izan. Bueno, Josean, finala erabat onna ikuskarria izan denik ere enik esango, baina abiadura handian jokatutakoa izan du, tanto onak ere dezente izan ditiagu, eta azkenean, emozio pixka bat ere bai, ez duk, hau baino hobeak ikusi izan ditiagu, eskaini izan ditiagu, baina kaskarragoak ere bai. Bai, final borobile atzenen ateatzea gutxitan zehatzedek, finaletan partio honak gutxitan tokatzen du. Baina nahi itzatak bitxu hola txarra, nahi guztu hona, bizi izan dek, Aimarrekin ez dio Aimar ikusi, betiko Aimarroi, baina gaien zen Irujo beti bezala, nik uste indartsu ibileala, asko sakatula, beti bezala esan nahi di, presakare bai batzutan, pelota esente galdure bai, baina nagusitu indek, peloteon alde ikaragarri hondek, horre hondek aldea, askoz bizio mandiola, askoz golpe gehiago erakutsiola, askoz atzenen golpe gehiago alima aukera gehiago izaten dek, eta urdun nagusitasun dezente erakutsi Irujo. Igual errezago irabazi behartzin, baina atzenen pixkat, emozio pixkat izan dio. Bueno, honen beste zagurtuko zaituztuko Euskal Telebistaren lehenbiziko katearen ikusentzuleak, eskerrik asko gaur ere gurekin bat egiteagatik, gogoratu, jarraian hirugarren partida bat ere izango dela, hirugarren honetan Riko eta Untoria izango ditugu Mendizabal hirugarrena eta Merino lehenaren aurka, ETB 4 katean ikusi ahal izango duzue partida hau, eta gero gogoratu, etzi aurkeztuko dutela, aurten hasi eta datorren urtean jokatuko den binakako txapelketa nagusia eta ostiralean bertan hasiko dela eta Euskal Telebistaren bitartez ikusi ahal izango duzuela lehendabiziko partida Donostiako Atano hirugarrenetik. Besterik ez, eskerrik asko eta plazer baduzue jarrai ezazue hirugarren partidarekin ETB 4 katean. Izan ongi. Vaya fotógrafo. ETB 4 jarraituko dugu hirugarren partida honekin Riko laugarren eta Untori alde batetik, Mendizabal hirugarrena eta Merino lehena bestetik, eta Rikori fortunatu zaio lehenbiziko sakea. Hemen txeguzue txapa zialdoka nola ibili den. Zenbat irudi polit eskaini izkigun
slow motion kamerak. Eta ikusentzuleon oniritzia ere jaso du, mezuetan eta jaso dugunez, denak irakurtzerik ez dugu izan. Noski. Baina mezuetan bitartez eta jakinarazi diguzuenez, oso gustuko izan duzue. Plus hori. 16, 3. partida Urriko. Ez da behar bezala jarri, Untoriaren ezkerka da ederra. Ongi, Merino ere. Hemen musikarik ez dute oraindik kendu, baina 3. partida hasi da, eta isiltzen duten. Hemen pilotaren musika entzun nahi dugu, ez besterik. Keinu Mendizabalek. Erabat gaiztotu zaio ezker horman Untoriari atera egin du, baina gora alde egin dio. 1-0 urdin. Untoria, 9-4 ongi erantzun dio sake horri. Bana. Merinok galdutako pilota garbia. Bado Harriko. Indarra hundian ateratako sakea Mendizabalek erantzun dio bolea, zaukera ona izan du Jorgek, gehiegi gurutzatu du. Pilota aldatu egin nahi dute urdinek. Bilboko Bizkaia pilotalekua mukuru betea izan dugu. Oraindik ere jende dezente geratzen da.
Badoa Mendizabal. Erki erantzun dio Untoriak. Merino. Hori eramaterik ez, txapara joan zaio. 3-1. Hogeita 5 urteko Antzuolarrak atera du sakea. Eramatekoa zen, inolako misteriorik ez zuen horrek, baina txapapera joan zaio ba. Ezkerra irea, erdira, eraman Jorgek, atzera Merino. Eta hemen jokaldia zabalean nahi izan duela iruditu zait, baina eskunia gelditu zaio pelota. Ez da bat ere txukun moldatu. Hemen txedugu. Nik uste deja da. Neuk ere ala uste diat, baina aizki jotakoa. Rikoren sake indartsua, eutsi Merino. Mendizabal, ongi. Álvaro Untoria. Boste terditik atzera. Moztu. Ongi, Jorge. Goleaz, eraman Untoria, ongi. Ezkerkada luzea Merino. Azpiterditik jaso Miguelek. Ezkertxo tamarra sartu da, bat ere premiari gabe. Eta oso gaizki jo Mendizabalek. Ez diote hasiera txukuna eman partidari, egindakorik ez dugu oraindik denak aldutakoak. Rikok bat galdu du, Untoriak 3, Mendizabalek 2, Merinok bestea.
Zabaleratu da, eraman bien tartera, iritsi egin da Mendizabal, atzera Jorgek. Hormadikoa Merino, Guntoria. Ezker horma gehiagitxorekin, baina tira. Eta gebatzen ez eraman Merino. Launa. Dena galdutakoa gorain arte. Untoria, arro, errebote ingururaino, Iaso Merino. Zeziztue. Bai, horixe, bueno, lehenbiziko egindakoa, hauxe, bat behintzat. Ze jauzia egin duen Mendizabalek. Sake zitala zijoan, botez erantzuteko. Biurri eta gaiztoa, eta sotamanoz, oso ondo erantzuzio. Merino lehena. Atzera, Miguelek. Dotorea. Eraman ordea Mendizabale, bolea zabalean zoragarria tanto. Aparta. Bikaine, Aparta benetan. Ezker gantzua oso ona izan da. Eta Mendizabale Iaso ondoren eskuin boleaz goxo utzitako hau ere, erra. Otamanoa Jorge. Keinu, Ez zio besoa lutzatzen utzi, Ez egia da hori. Nahi gabe, sartu inde, pelotan gainea, Keinu egin ziok eta gero eskue luzatzeko zeak izan, besoa luzatzeko lekuik. Gero dejada inbehar izan dik eta txapara juntzaiok, hemen ikusiko jo. Keinu iteziok eta Merino aurreak. Atzelariak biak joan dira aurrera. Eta hor Merino esan dio barkadak, baina
Aitor Mendizabal, arro eta luze atera du. Haze errestoa Álvaro, bikaina benetan. Gantxoa, golea. Ezkerkada ederra. Gozatu. Sotamano arroa, 8 terdira. Eskuinka polita. Mendizabal bila, golea, erabat gozatu. Barrun. Untoria. Eman dio, galanta. Beharra izan denez. Bai, horixe. Zoragarria benetan, Hiru egindako ditorrikok, eta 2 apartak izan dira. Ikustazu ez, zen olako zartada eman dio. Esoa luza eginda, bai eskuan bikain sartu ere. Eta denborarik ez die eman aurkariei. Tanto ez duan ikusita, esatek mutila honek. Ez zeu gutxio jokatzeik, zenbait tanto ondan ikusita, Dauzkan doainekin. Doainekin, bai. Zenizeroko aurrelaria gaterako du sakea. Batere aprobetxatu. Dotorea. Bueno, Mendizabalek egin duen lehenbizikoa eta Urdinek egin duten lehenbizikoa, lata guztiz ere tanto bakar batera dira. Gogoratu 16 dela, 3. norgehiago hau. Txokoan edarki utzia izan da.
bat eta huts urdinak irabazten, bana 4-1 urdinak aurretik, launa 6 eta 4 eta 7 eta 5 aurretik izan dira. Reiko eta Untoria unionetan 6 eta 7. Antzuolako pilotariak aterako usakea. Oleaz Riko, usartzerik izan pilotak goitik bere egin behitu. Arro, Untoriak 8. Bere burua saldu du. Eta gero altxatzerik ez. 7. Horixe da bere burua saltzea. Aukera ona. Berak aprobetxatu ez, aurkariari eskuan utzi, bera salduta geratu, eta gero ezer egiterik ez. 3. berdintzea. Atzera Merino, gerra. Eutsi Untoriak. Ez da behar bezala jarri Antzuolarra. Tanto hau bukatu bezain azkar, oraintxe joko dugu Elena Azpeitiaren gana, Jose Javier Zabaleta ondoan omendu eta. Aurrera, Elena. Bai, alaxe da, Jose Javier, arratsaldeon. Kaixo, arratsalde. Garbi dago gaurko jaialdiko protagonista nagusia Juan Martínez de Irujo dela, azze balentria lortu duen zurekin iaz binakako txapela lortu zuen Iberoko aurrelariak, Bai, gaur ikusi da ez, bigarren zatian oso ongi jolastu du, oso serio, eta hor atera ditu oso tanto batzuk oso onak, eta bueno, azkenean kostatu zaio azkeneko bi tanto egitea, baina nik uste partidu ona egin duela. Partidu ona eta garaipen bikaina. Zeuk ere partidu ona egin duzu gaur hemen, jokatua zara, lehen partida jokatu duzu, eta tira erakustaldia eman ere bai, sasoi puntu honean zaude, Jose Javier binakakoari ekiteko. Bueno, bai, nahiko ongi ez, aurkitzen naiz, azkeneko partidu hauetan, eta eskutik ateratzen zai pilota, eta gaur ongi ibili naiz ez, baina ere izan ditut 5-6 faio ez nituela egin behar, eta hor zehoze, ez dakit, hori korregitzen dugun, ez? Hortan hariko zarete lanean, ez da, binakakorako puntu buruan jartzeko jarri nahian, ez? Bai, aurrengo astean hasten da, eskuak eta ongi dauzkat, eta aste honetan egingo ditugu pare bat entrenamendu edo bat, eta lekzioa eta hoi, eta aber zeinekin tokatzen den, eta non tokatzen den partidu. Norekin jokatu behar duzu, 2015ko binakako txapelketa? Ez dakit, Irujorekin edo ez dakit, ez digute oraindik deus esan, ez? Tira, baina zuk jokatuko duzula, jakinen badakizu. Bai, ostegunean esan zidan Martinek, hemen etorri nintzen pixkat entrenatzera, eta esan zidan, aste artean joan behar nintzela aurkezpenera. Norekin nahiko zenukeen ere esan diguzu? Bai, Irujorekin. Nik uste denak, ez, Irujorekin nahi dugula, baina, aber ze gertatzen da. Tira, laizter argituko dira gauzak. Eskerrik asko, Jose Javier. Eskerrik asko.
Jose Javierrek egin duen aitorpen horrekin bakarren bat dardarka geratu izango du Josean. Bai, denak etzek eta abisautan goien, hori izan nahiko guen. Hori ba, abisurik izan ez dutenak, zergatik da? Nerekin berandu dabiltzalako edo deitzeko asmorik ez dutelako? Bai. Baliteke, gala pentsatzea, bai. Etzi argituko dira zalantzak. Atzera Merinok. Saietxetik, eharki erantzun dio Untoriak. Ormabikoa ederra Miguel. Nio. Dotorea, Fernando Tampiak sinatzeko modukoa. Lege zaharrekoa. Lege zaharreko Ormabikoa. Ederra, benetan. Ikustazue. Hor, barurantz zetorren Jorge. Eta Ormabiko aparta jo du. Bilardetorreko atzelariak. Jokin Balantzategi Abadek bidali digu lentxeago mezu bat eitb.eusen bitartez. Final ederra ikusi dugu Bogotatik. Gustura egongo nintzen alere Aramaion Sosiedadean patxadan kopa batekin. Aupa Aramaio. Munduko zenbat bazterretatik ikusi duzuen partida, Guretzat pozgarria da, oso pozgarria. Bien tartera, Merino, kongi eitxia, ordu aukera Mendizabale, gantxoa. Zabalera naita. Bolea ona, jaso Jorgek. Merino. Ezkerkada luzea, bederatzi terditik eraman Miguelek. Jorgek bien tartera eskatu eta eutsi Herrioxarrak. Olautik iru dira, bai hemen Herrioxarrak. Jaso Mendizabalek. Jorge, eman dio berriz ere, ederra! Eta Mendizabalek eramaterik ez. Oso hona hau ere. Honen antzeko beste bat izan du. Tximista bezala joan da bien tartera, bi aurkarien tartera, orain honetan Mendizabale kolpea tiratzeko modua izan du, baina oso behartuta eta ezin altxa. 8 eta 10. Nola mugitzen duen, pilotak eskua. Benetan irudi ederrak dira. Apartak. Gorriek aterako dute sakea, eta beste pilota bat ateratzeko asmotan dira.
Jorge Rico. Erdi-erdiko sakea, eraman Merinok. Geitxi. Ezkerra irea, Nostu Mendizabalek, atzera Rikok. Biladoa, egin zaio. Jaso Merinok. Ezker sotamanoa ona, Jaso Miguelek. Botek askarxe marragin dio. Sotamano Zorge. Mendizabalek txokoan erabat engainatu du aurkaria, baina txapara. Errementainek amezketatik bidalitako mezuak. Amezketan kluben arteko txapelketa nazionalean, Euskal Herriko txapelketan alegia, lauterdian aurrera saiatzeko Arteagak 18, Uharteko Joldik 17. Eharra partidu lan asko eta tanto eharrak. Buruz buru, Uharteko Lasok 18, aurrera saiatzeko Urreta Bizkaiak 13 partidu gogorra. Binakakoan erabakiko duk. Eta Binakakoan aurrera saiatzeko ordezkariak irabazle 22 eta 17 irabazi diete Labakak eta Arratibelek, Garralda eta Lintzoaini. Irabazleak oso ondo, beraz aurrera saiaz, final erdietara. Eskerrik asko Errementain. Jaso Mendizabalek, bolea ez da oso ona izan. Ematea, pasatzea hundek. Bila Mendizabal, txokora, eutxi. Sotamanoz Mendizabal. Eutxi Merino. Ormabikoa oso arroa, baina... Efetoa mate jo, Iztua. Azkarra. Ikaragarria. Arro, baina. Jende tarte, juntekia. Bai. Mendizabalek eraman. Eutxi Merinok. Dejada azkarra eta ona. Zenolako tantoak egiten ari den gaur. Latzak bai, Biparetaz egin dituen biak apartak izan dira. Dejada egin duen azkenengo hau ere bai. Airez egindako bi, ezker airez indartsu atzera jotakoak haiek ere bai. Beste atzean, 6 egindako. Eta Panamarakoa. Atzeko tontorrakin. Nola indun, dejado di efetoki. Ikusi dugu, bai.
Pila doa, Mirandu iritsi da, atzera Untoriak, jaso Merino. Enbatera joan da eta zuzenean lurrera, 12 eta 10 aurretik. Eta 5 tanto daramatzate segidan. Merino. Jaitsi. Ezkerra Orbarantz, Untoriak. Atzera Jorgeek. Txapagainekoa, ongi Mendizabal. Goitik berako bolea ederra. Eraman, Rikok ederra erremate hau ere. Jo. Tanto ona izan dek hau, Zinez. Hor defensane aurreti ondo, ondek. Riko hor kosta izaio defensan da, baina pelota zailera ematen dik. Eta hor txapagainen gelditu zaio, baina ze doktore indun, txokoti da zabalea dejado ahí. Hobeto ezin. Ikusi dugu. Txokora begiratu eta pilotak zagarera. Ederra benetan. Amaika eta 12, 16-rako. Aitor Mendizabalek aterako busakea. Untoriak pilota eman bezan laster. Aparta. Untoria. Bostu. Gaizkioa. Oso gaizkire. Zin jarri zeile eskui horrek da. Eskui makala haik, ezkarra
hobea Untoriak. Estik berezko bizitasun hori, eskubin. Halere, hori tanto izan da. 13 eta 11. Gantxoa txapara. 12 eta 13. Eta hortxe dira, tanto bakar batera. Bana, Launa, Zazpina, Amarna. Eta orain sakeak 12, errestoak 13. Betik hasi da eta txapazkira. Azkarra gaina, goiti bera azkarra guen pelotoi. Moldeaz ere kaskateko moten baiti honek. Mendizabal, atzera Untoriak. Gara, sotameno daude. Bizi-bizia. Ordu aukera. Ztu asmatu. Bolea Untoriak. Gaiztotu zaio gaina. Ederki bildua. Ederki bildua izan da eta min hartu du gainera hor. Azmuturrean Untoriak. Oso minberak izaten dira horiek. Oso minberak ere. Hortxe duzu. Azmuturra egin nola jo duen, Nola ikustean, ze ondo ikustean. Min hartu du hor. Min hartu duenez. Orain indarrean datorren sakeari eutsi gozu ezker horrekin. Bai, baba ateatare, puntuen baba atea beltzata, azita, eunetan. Eta segi lanean.
Beharki, nolzitziok, boleaz. Oso ongi. Merino. Eutsi Mendizabalek. Zera Jorgeak ez du erabat gozatu hau. Bien tartera, Mendizabalek eramandu, Jorgeren aukera, baina Txapara. Amalauna. Behantza zinba frontoia. Dena beretza zuen, bai, Mendizabal txokoan eta belauniko zegoen. Eta Merino berriz urruti, bazi joan, baina oso urruti. Eta Txapara, Amalauna. 16-rako. Mendizabal belauniko begira. Eta orain Untoriak eramateko sake alferri galdu du. Eta garaipena tanto bakar batera Urdinek. Gauza edarrak egin ditu Jorge Ricok, baina partida galtzeko zorian. Sotamanoz erantzun dio bikain sake horri. Rico gozatu gabea. Mendizabalek berak eraman nolabait. Gainera etorri zaio teja da Bihurria eta tanto. Gorputzea sartu zaio dalare, Amabosna. Dena airean beraz azken tantoan. Gainera etorri zaio erabat. Eta ikusi duzu, zerekin jo duen, esku orpoarekin, ia eskumuturrarekin. Baina tanto, hor, bigarrenean garbi. Bigarren boteak eta erabakitzeko eta haze ikuspegia, Garbi asko ikustetik. Bai, horixe. Mendizabalek erantzun dio boleaz, Ricoren azken sakeari. Merino. Untoria gozatu gabea. Mendizabalek eraman. Eta behar bezala jarri. Zimpa kosta zaio gaur, eskubi horren ukartzea. Álvaro. Ongi. Montan pelotako ona. Eraman ordea Merino. Rico. Atzera. Eta azkenean galdu. Gauza doktoreak egin ditu, baina azkenean partida galduta etxera. 16 eta 15. Aspeko ordezkariek irabazi dituzte gaur 3 partidak. Lehen da bizikoa Julen Retegik eta Jose Javier Zabaletak. Bigarrena Irujok, lauterdiko final handia, eta hirugarrena berriz Mendizabal hirugarrenak, eta Merino lehenak. Partidak gora beratsuaren ondoren hor dituzue.
Bi urdinak elkar besarkatzen. Hirugarren partida zen hau, baina eurentzat garrantzitsuena. Zalantzarik gabe. 16 eta 15 eta hauesek dira hirugarren norgehiagoka honek gutzi dizkigun estatistikak. Rikok egindakoak 7, bi paretaz bi, dejadaz bi, airez bi, atzean bat, doktoreak gainera, baina galdutakoak 5 eta bosgarren horrek kondenatu ditu. Mendizabalek berriz, egindakoak 3, galdutakoak 4. Eta atzelarietan, Merinoren aldekoak behar dute datuek. Puntoriak egindako bakarra eta galdutakoak 7. Merinok berriz, honek ere egindako bakarra, bipar eta legezarrekoaren bitartez, doktorea benetan galdutakoak 3. Eta batzuk eta besteak zenbatuz gero, urdinentzat 16 irteten dira, gorrientzat bat gutxiago, 400 eta 16 pilotaka da izan dira, partidaren iraupena 51 minutu terdi, jokoarena 22 zijoan. Riko eta Untoria azkenean ez dira 16 iristeko gai izan beraz, 16 eta 15 Mendizabal eta Merinorentzat garaipena, aurrera Elena. Aitor Mendizabal, zorionak. Eskerrik asko. Tira, inork etzula irabazi nahi ematen zuen? Bai, ez. Hasieratik hasiera nahiko gaizkar, nipe eta egitez, frontoi hau beti rarua jolasteko boti asko itzen dau. Eta inkomodo, ez, hasienean ez bio hiru kale inditzu, denitan partiduan sartzen. Ja, bueno, hortxe junga eta azkenian eren kale baten ondorioz, irabazi du. Gora bera askoko partida. Bai, ez, hasieran eragazide pixkat aurretik. Gero pareka du eta 10 da 8 dugu aurretik, gero berri zerak, eta azkenian kara okurruz izan da. Tira, aspekoak gaur portatu zarete, hemen Bizkaia pilotalekuan, 3 partida jaialdiak eta 3 nagusi. Ba, importantiena erdikoa esan, ez? Joan txapela lortu da, pistona, aurten 3. eta zoriona, berai, ez? Guk ona etortzen gai irabazi du, baina gaur importantiena eren txapela da. Hori enpresako danantzat da ona, ez da? Bai, azkenian enpresan txapeldun eukitzea beti da importantia, eta 3 jomokoa eta gehiago, ez? Nola ikusi duzu finala? Ondo ez, Joan hasieratik tope hasi da. Hasieran hor bentajatxo bat hartu da, baina gero berriz Aimarrek hor gertu datu da, baina ikuste zen, ez? Aimarre zegoan komodo, 3 jokiston velozidadia emujao. Bukaeran pixka sufriu da, baina ondo irabazi dela uste dut. Eskerrik asko eta zorionak, Aitor. Bale, zuei. Gustura doa Aitor Mendizabal etxera, aldageletara lehendabizi partida irabazita eta gustura, 3 jok enpresako lagunak lortu duelako urteko azken txapela eta urtengo 3 gainera. Binakakoa Barriolarekin, buruz-buruko Arretegiren aurkako finalean, eta lauterdikoa gaur Aimar Olaizolaren aurka. Eta gaurko finalaren irudiekin utziko zaituztegu, horrekin emango diogu amaiera gaurko emankizunari. Gogoratu, pilotazaleok, etzi asteartearekin aurkeztuko dutela Binakako txapelketa nagusia, 2014an hasi eta zatirik handiena 2015an izango duen hori. Eta oraingoz dakizkigun gauza bakarrak, ostiralean eta Donostian hasiko dela, eta Euskal Telebistak emango duela, 3 jok jokatuko duela zalantzarik ez dago, Aimarrik jokatuko duela zalantzarik ez dago, eta Jose Javier Zabaletak jokatuko duela ere badakigu, berak esan digulako. Hortik aurrerakoak, airean geratuko dira, asteartean argituko dira dena den zalantza guztiek. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik, eta plazer bauzue, ostiral gauer arte. Izan ongi!